Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, zaparra da, euri jasa, euri erauntzi, indriska, zaldizko, giron hasia gaurkoa. Euskal Herriko hainbat txokotan ia gauera arte ez du atertuko, beraz, kontu zibili. Giroa triste dago bai, eta guk ez dugu soberan alaituko efemerideekin. Gaur, urriak 7 da. Urtebete Gazako genozidioa lehertu zenetik. Aspaldikoa da Palestinako zapalkuntza eta dena etzen duela urtebete hasi. Baina urriak 7 historiako liburuetan agertuko da. Egun hartan, Palestinako erakunde islamista Hamasek ez usteko eraso bat abiatu zuen Israelen kontra. Airekoa, itsasokoa eta lurrekoa. Israel berehala abiatu zen kontra erasoan Gazaren aurkako gerra deklaratuz. People they won't leave. What is threatening about divesting and want a piece? The problem isn't the protest, it's what they're protesting. It goes against what our country is funding. Block the barricade until Palestine is free. Block the barricade until Palestine is free. When I was 7, I learned a lesson from Cuban Eazy-E. What was it again? Oh yeah, fuck the police. Benjamin Netanyahuren gobernuak 53.000 palestinar baino gehiago hil ditu Gazan, tartean haurrak. Milaka hil ditu gosez eta egarriz, ospitaleak bombardatu, exodora behartu, 100 hil arte torturatu Palestina osoan eta auzoak suntsitu. Zaila da genozidio bat hitzez azaltzea. Odola, malkoak, eguneroko erasoak, baita gaur ere, Israelgo armadak Al-Aqsako martirien ospitalea bombardatu dugu izaldean argudiatuz, Hamas Israelgo lurraldearen aurkako erasoak egiteko aginte eta kontrolgune gisa erabiltzen ari zela. Naiz eta Israelgo armadak zibilei egindako erasoak murrizteko neurri asko ziurtatu dituen, tokiko iturriek Wafa albiste agentzia palestinarrari baieztatu diote dozenaka pertsona, haurrak eta kazetariak barne, zauritu direla erasoen ondorioz. Partez badute utzi Ahots bat bera bizirik Minak ez badu lertzen batuaz Ez danak baren gauerdiko beldurraz Gazako hondakinen azpian, dozenaka mila hildako ez ezik nazioarteko zuzenbide humanitarioa ere lurperatuta dago. Deitoratu du Josep Borrell Europako Batasuneko diplomazia arduradunak. Baina Europako Batasunak ez du ekintza bat ere egin Israelen olarraren aurka. Izan dira estatukide batzuk, Espainola eta Irlandarra bereziki, gaia astintzen saiatu direnak. Baina benetan agintzen dutenek ez dute jaramonik egin. Behintzat, Hego Afrikak munduko ia kantzilergo guztiek ekideten zuten hitza erabili eta Gazaren aurkako genozidioa egotzi zion Israeli nazioarteko justizia epaitegian. Erasoaldia bertan bera utzezan neurri guztiak hartzeko exigituz. Oso trebezin gatzen hemen ezabatarrin undan Zubeterik izan zaitzia Leki unia bestiak alizan itzen eriotza begi eta mizi ederrako baten amesten Oso trebezin gatzen hemen ezabatarrin undan Zubeterik izan zaitzia Leki unia bestiak alizan itzen eriotza begi eta mizi ederrako baten amesten Goizonta Palestinako herri txiki batetan hau bat ziten delarik bere aman besu eta Mende hontako handiak irratatzen Baina beste herrialde batzuk ere aipatu nahiko genituzke gaurko egunez 2001 urtean New Yorkeko irailaren 11ko atentatuei erantzunez, Ameriketako estatu batuetako ejerzituak Afganistan inbaditu zuen, Talibanek Osama Bin Laden lagundu zutelakoan. Eta ordutik, gerra. 2001ko urriaren 7 estatu batuek eta haien aliatuek egindako inbasioarekin hasi zena, eta 2021ko abuztuaren 15ean Kabul Talibanen esku geratu zenean amaitu zena, edo hori da bintzat bertsio ofiziala. 20 urteko iraupenarekin, Afganistango gerra izan zen estatu batuek eta haien aliatu askok bere historia osoan egindako gerra gatazkarik luzeena. Mr. President, come take a walk with me. Let's pretend we're just two people and you're not better than me. Eta goazen orain Erresuma Batura. 2019ko urriaren 7, gaurko egunez, Extinction Rebellion mugimenduak desobedientziaren eguna deitu zuen.
Munduko 60 hiritan desobedientzia ekintzak burutu zituzten, dozenaka milaka ekintzaiek manifestazio jendetsuekin. Erresuma Batuan izan zuen erantzun zabalena, 700 atxilotu izan ziren guztira. Horietatik, 200 Londresen, hainbat egunez luzatu ziren protestak, kale nagusien blokeo eta beste hainbat ekintzekin. Baina nor da Extinction Rebellion? Nazioarteko mugimendua da. Politikoki alderdikoia ez dena, deszentralizatua, indarkeriarik gabeko ekintza zuzena eta desobedientzia zibila erabiltzen dituena gobernuak konbentzitzeko zuzentasunez joka dezaten larrialdi klimatiko eta ekologikoan. Circles, commentators, heads on a science apart. Nobody said it was easy. Eta egin dezagun salto Poloniara, 1944 urriaren 7 Auschwitzeko 100 preso matxinatu egin ziren hiltzera zihoazela jakin zutenean. 4 emakume gidatuta, hilabeteak zeramatzaten bertako preso batzuekin, bolborarekin kontrabandoan, gas ganberak sontxitu eta matxinatu asmoz. Landa lantegietako batean lan egiten zuten emakumeak funtsezkoak izan ziren matxinadan. Bolbora kopuru txikiak lapurtzen joan ziren. Gero, Sonderkommando ibaian beste preso batzuei kontrabandoan pasatzen zizkietenak. Hauek ere altxamenduaren ezinbesteko parte izan zirelarik. Ala Gerner, Estusia Backblum, Regina Saffirstein eta Rosa Robota izan ziren matxinatutako buruak. Gestapok guztiak harrapatu, torturatu eta gainontzeko preso guztien aurrean urkatu egin zituzten. Esan dizuegu bai ez genuela giroa alaituko efemerideekin, baina agian nazioarteko errepaso hau egin ondoren abeslariren bat aipatu beharko dugu. Ea musikak salbatzen gaituen. Gaurko egunez, 1968an Thom Yorke jaio zen ingeles musikari eta abeslaria, Radiohead taldeko kidea. Eta gaurko egunez, baina 1986an Luis Capaldi jaio zen eskoziar abeslari eta musikaria. 2019an atera zuen Divinely Uninspired Helix Sexten diskoak Irlandako eta Erresuma Batuko marka guztiak hautsi zituen. But it's never the same. I guess I kinda like the way you numbed all the pain. Now the day bleeds into nightfall and you're not here. Bueno, Bueno, gaurkoa musikak ez gaitu salbatuko ez. Azte tristea dena. Tira, gure gonbidatuek alaitu beharko digute, eta gainera eurekin, proposamen mordoa izango dugu zuekin aritzeko, duela minutu gutxi, Pegi lankidearekin aipatu bezala, bizitza efimeroa, egitasmo sortaren inguruan ariko gara, eta gurekin ditugu dagoeneko hemen prest, Iñaki Irazabalbeitia, Uxuelasa eta Xabier Artola segituan agurtuko ditugunak. Bihotz berdeak proiektuaren inguruan arituko gara. Gazteak eta natura, ea zer kontatzen diguten antolatzaiek? Puri-purian tartean telesail eta pelikulak gomendatuko dizkizuegu. Eta spoilerren kulturaz hitz egingo dugu. Badakizue Diario Baskok esan zuela Maria Luisa Galardi gaur hilko da. Gogoan dut bai. Aizuen entzuleok, urriak 7 ditu gaur eta astelena da. Ongietorri guztioi, bigarren kafera. Naiz, irratian zarete. Zuekin entzuleok June Romatet Ibargonen, egunon? Egunon. Ondo? Nekatuta. Hasi gara. Zuekin Goiuri ez eizarandia, egunon, Goiuri? Egunon? Altza burua, ez ondo? Ni super mega ultra ondo. Oi, ba. Bai. Haze astelena raroa zurea? Ba, ez super ondo no. Bai? Bai. Zein dezu? Zego saldu dezu? Donusa. Txokolatzezko donusa. Izketan ari zeizuen hau Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 823 garrena du, urriak 7 ditu, goizak 10 eta 16 minutu hemen 3 laister 6 izateko asmotan eta hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko intentzioarekin, ongietorri, bigarren kafean zarete, naiz irratian.
proiektu baten amuan gezurra zintzilik neskatza dute mutikoa. Goizeko 10:18 izan da bezala hemen zuzenean naiz irratian, bigarren kafean eta Olaia Intziarteren asteleenetan kantu honekin. Abiatuko dugu gaurkoa eta abia puntu egunero bezala, gaur 8. eta 33. gure maite duten tartea. Bide batez, hemen txatean dagoeneko badozko guain bat mezu, egunon irukote, nire maite duta da Inigo Igande Uritxu eta ilunean zerbait baino gehiago egintzenun gora postalak. Ta zederra kontzertu horretik, bertakotekan kafea eta pintxoa nire maitearekin, azea gehatzo. Ze polita. Gorka, etzenidan orkestu? Nik ikusi noen? Ara! Bai, gau, ederra izan zen atzokoa. Jon Lizek dio, Inigo, nola zen antzuola utxe egin zenuen ura? Gero kontatuko dugu. Bertakotekako pintxo eharrago, Juri, ze pozazu ikustea? Bai, ez da gorka, diote. Zina zure maite dut June? Nik hasi berde berriro? Bai. Egunero bezala. Vale. Astelenero bezala. Nire maite duta, ez da konkretuki maite dut bat izango. Nire maite duta dijoa gaur nire itari. Zen nire... Ez. Osea, bai bino ez. Nire eta, ez dakit entzuten ari den edo gero entzungo duen, beti entzuten du saioa eta beti esaten dit maite dutetan jartzen dudala zakit, beti gaizki uzten dudala. Aurreko astean esan nuen Maggie Smith hiltzenarena niri leporatu zidala, eta... Kamiseta bat leporatu zizula behin. Beste, olako milaka gauza, bota izan dituten mendik, eta orduan ere maite duta dijoa berari, bai entzuten duelako, eta ez dadin sentitu benetan beregatik esaten dudana, txarrera esaten dudala, orduan, hori, nire maite duta gaurkoan beretzat. Tira, bide batez gure gonbidatuei aurreratuko digu eurei ere maite duta galdetuko diegula, beraz pentsa dezatela zer maite duten, lasai egon, oraindik Juri eta biok izango gara, baina pentsatu maite duzuen edo zer gauza izan daiteke. Oso sakona eta metafisikoa edota oso azalekoa ere, bai, beraz konpromisori gabe. Juri, zein da zure maite duta? Nere maite duta da ez dut prestatu. Ara. Badakit, orain txego indela gutxi gertatuen zerbait, eraz? Zure burua, edo zure pentsamentuak berrikustea. Eta pixka bat kontzientzia hartzea. Ze, joan naiz, saio hasi, eta 5 minutu lehenago, hemen gure bulegoan falta ziren gauza batzuk erostea. Eta negoenean supermerkatuan, hilaran, aurrean egokitu zait, gizon bat, oso adinekoa ezagutzen dudana behin nire bizilaguna izan zelako. Eta gizon horrek asko hitz egiten du. Eta orduan pentsatu dut, hain tokatu zait kutxa hau, eta hemen egon beharko naiz, itxaroten denbora pila bat, eta saioa hastear da, eta zaukat pazientziarik orain, ez dut hemen egon naiz, gizon honek, eske gaina segulako txapa sartuko dio hemengo langileari, eta ze gaizki. Baina gero konturatu naiz, horri bueltak materan egin zela, gizon hori ezagutzen dudala eta badaki dela gizon hori bakarrik bizi dela eta gizon hori egunean behin bakarrik irtetzen dela etxetik. Eta pentsatu dut, eske nola ez du hitz egingo orain, hemengo langilearekin hainbeste, goizeko 10 ez dira eta badakit orain etxera itzuliko dela eta ez dela berriro. Etxetik aterako eta etxean ez daukala inor, eta ez duela beste inorrekin hitz egingo, agian isilik egongo dela, biharko goizeko 10 arte berriro, eta esan dut, gizonak hitz egin beharko du orain ez da. Eta orduan ja, pixka bat, iasan pazientzia ez dut berrizkuratu, baino empatia puntu horrekin lasaiago gatu naiz. Egoak kantu zenborutxetan Nire maite duta gorkak kontatu du, horreratu du, atzo kontzertu izan nuela, bakarka aritu nintzen, Tolosako 3 tabernan, postal kolekzionisten kantuak eta jotzen, eta egia esan... Bakarka. 12 musika tresnarekin. Bai, bakarrik.
Lagun fiktizioak nozkan. Bai. Luperrak egiten zituen musika lagun fiktizioak. Bueno, June Iraola kantuan izan nuen abesti batean bide lagun, baina bai, kontua da, maite dudala, lagun asko agertu zirela, politi izan zela, igande arratsaldeak maite ditut, askotan izan naiz bertan kontzertuak ikusten, eta, bueno, nire egokitu zitzaidan. Eta etorri ziren lagun batzuk, espero nituenak, beste batzuk, ia behartuta zeudenak, eta barrez. Baina maite dutatoa atzo egin nuela, koñatuarena esaten dena. Nere ama antzegoen eta amak bota zuen komentarioren bat, eta nik askotan egin dut txiste hau, ama gainera ez da euskalduna, aita ere ez, madre solo ayuna, ez, esaten da gazteleraz, bueno, ama bakarra dago, eta gero brometan ez eta eskerrak, imaginatu bi amarekin. Claro, atera nintzen kanpora, tantxe zeuden, nere bilagun, bere beste bilagunekin, nere bilagun hauek, neskak dira, eta euren orientazio sexuala, lausua edo irekia da, hortxe utziko dugu, ez dakit bakoitzak zer daukan buruan, baina badakit, batzuk, bikote neska laguna ere badutela, eta badakit han zegoen norbaitek akaso pentsatuko duela beste bikote neska lagun batekin ume bat eukitzea. Eta antxe galdetu zidaten, eta zura ama zegoen danik. Bai, horreatik txistea, ama bakarra dago, imaginatu bi amarekin. Eta lauak begiratu zidaten, parre egin zuten, eta orduan antxe konturatu nintzen, ostra, txiste hoia desaktualizatu zeizu, ez dauka zentzurik. Baina haze momentua, eta bueno, umore honez hartu zuten da, gero, lagun horitako batek erantzun zidan, esan zidan, gaur oso pozik noa hoera. Bi lesbianaren aurrean esatea dos madres son demasiado oso poetikoa iruditu zait. Tipikoa bizitzan beti gainen eramango deten altxor horietako bat. Bueno, gora zuek, horrela hartu izanagatik, oso momentu kurioso izan zen. Ez dugunaren gainean Baina esan da bezala gaurko gure gonbidatu ere eskatu behar diegu euren maite duta, eta behar bezala aurkeztu aurretik galdera zuzenan joango da. Ez da egit ezkerretik eskuinera, eskuinetik ezkerrera. Xabier prestogo ikusten dut. Xabier Artola, zein da zure maite dut hor, bildu mikrora beldorria, Segundu bat, Xabier? Horen bai, Xabier, zin da zure maite duta. Gaurko egunez Palestinako herria, erresistentzian ari den, zapalduta, baina erresistentzian ari den Palestinako herria. Hortxe dauka gurekin Uxue Lasa ere, Uxue, zin da zure maite duta? Nik gaur dakaten katarroakin igual erleak esango nukeze. Estigoiara da, txobat oso ondotarko litzaidak. Ez daukagu hemen gure laborategian ez dia, ez da, lankideok, ez zetuzte. Tira, jakin izan da, ekarriko genizun. Moldatuko nahi. Moldatuko zara. Tira, eta Iñaki Irazabalbeitiari ere egunon, zein da zure maite duta, Iñaki? Egunon. Ez dakit. Momentuak izaten dira, ez da? Eta hola, igual pentsa zurtez garaian gauden, aurten zezaia gertatzen ari den perritxiko biltzea, Tolosain alde inguru hortan biltzea, ez baitago ezer. Hola, zazen emenditik buelta manez egun batean, eta buelta luze manda gero ezer gutxi, piat bildu dezunean, eta gaina ikusituzuna dana txarrak, amanitak eta lakuak eta astaputzak eta atxeko bidean, estopezu egiten duzu onjo eder batekin. Boran naturan maitatuta sentitzen zer, egun hartan maitatuta zer. Ederra. Eta gutxi sentitzeia. Zer ona. Goizeko 10:27, bagoaz aurrera, eta gure hiru gonbidatuak motxean orkestu baditugu ere, badaukagu eurekin zer solastuan hemen bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Nonbaitutziko nituen zuri buruzko apunteak paper zurbilen batzutan arratxe euritxu batean nonbaitutziko nituen zutaz letrak idazteko Donostiako zinemaldian ikusi genuen berriro Koldobika Jauregi. Ciento Volando Eduardo Chillidari buruzko dokumentaleko kontakizun unkigarri eta mamitsuenetakoa izan zen berea. Eta haren esaldi bat bueltaka geratzen da ikuslearen buruan. Halaxe dio berak, buruan zuk zerbait eraikitzen baduzu, hori eraikita dago. Jendeak behar du ber para creer, baina artistak ez. Eta esaldiak berak mila osnarketa dakartza burura, duela gutxi utzi gintuen artista poliedriko eta eskultore lagun eta pertsona honen inguruan. Koldobika Jauregik badio artistaren buruan eraikitzen dena eraikita dagoela, ezin imagina dezakegu zenbat utzi zuen eraikita Koldobika Jauregik. Baina haren bizitza ospatzeko bizitza izan da, eta haren bizialdi ospatzeko ekitaldi mordo antolatu dute, bizitza efimeroa egitasmoaren baitan Alkizako herrian, eta tira, egitasmo ondo ezagutzen duten 3 lagun ditugu gaur gurekin bigarren kafean, orkestu dizkizuegu dagoeneko maite duten bitartez, baina Iñaki Irazabalbeitia, Uxue Lasa eta Xabier Artola, ongi etorri 3 bigarren kafera, hurbildu ondo mikroetara, Iñaki kaskoa jartzen badituzu akaso lagunduko digu mikro horri hurbiltasuna bilatzen, bestela urrunetik jotzeko aukera egiten duzuen normalean. Bueno, aipatu dut Koldobikaren esaldi hori, niri behintzat hiltzatuta geratu zitzaidan, eta gerora zuzendariarekin, aktorearekin, Jon Elaspiurrekin, arekin grabatzen aritu zen aktore eta artistarekin, eta esaldi horri buelta asko eman dizkiogu, baina Xabier horrelako esaldi bat esaten da, jakin gabe bizitzak zer dakarren, eta bizitzak agur bat dakarrenean nolabait, esaldi horrek beste zentzu bat hartzen du, eta Koldobikak bere buruan eraikita gauza asko utzi zituen, eta horiek erospatu egin behar direz. Hala da, bai. Hortan ari gea. Ustekabeko heriotza baten aurrean, ez da erresa zer egin pentsatzea, eta gainera, Koldobika bezala omenaldi eta olako kontuak ez zituela oso gustuko uste dugu, baina hala ere herrian pentsatu genuen zerbait egin beharra zegoela, jende guztiak eskatzen zuen hori gainera, eta horretan ari gara. Uxue, ez dakite askorako ematen du Koldobikaren bideak, hori guztia ospatu, hori guztia nola bildu, joango gara aletzen banan-bana egitasmo sorta honetan gertatuko direnak, erakusketa eta bestelakoak, baina ez dakite, ez da erresa Koldobika irudikatu eta haren inguruko ospakizun batean antolatzea eta jakitean nondik heldu, eta lehen aipatzen honez poliedrismo hori, artista anitza zen bera, eta pentsalari eta gauza askorako ematen zuen pertsona, eta ez dakit horrelako egitasmo bat antolatzerakoan ere zalantza asko sortuko dira nondik heldu eta nondik ez? Egia esan da asko kosta zaigu, nire papera behintzat, ezin dut, onda momentu bat esan detela, ni ez naiz Koldobika, orduan ikuspuntu hortatik abiatu behar izan dut. Egia da, beak nahi lukeena saiatuko geha laiten, baina ez geha bea errespetu guztiz ingo deu aldeun ondoena, eta nik uste bea hor da ontokian pozik ongo dela ikusten. Iñaki Irazabalbeitia, Alkizako herriak behartzuen Koldobikari, ez da git, omenaldi bat, baina gero hor sortzen dira, kontraesan horiek ark nahikoa luke, omenaldi bat, nola egin, arekin nolabait koherente izan daiteke ospakizun bat, omenaldia ez den, baina bai den, zerbait egin behar zen, hori uste dut herriak garbi zuela. Argi eta garbi, Koldobikak Alkizari asko eman dio, Euskal Herriari ere bai, baina Alkiza bezalako herri txiki baten ikuspeitik, aspektu askotatik, batetik bere konpromisoa herriarekin,
artista gutxi daude, bosleialdi zinegotzi kargoa hartzeuten, eta Koldobikak olakoak hartu zituen, eta Koldobik eta zinegotzi kargoa baitu momentu distiratsuak, baina momentu ez horren egoki asko izatitu, ez erabakik hartu behituzunean, eta erabaki horien ondorioz, igual baten bestearen aldin bar duzunean. Eta bestetik, bazuen herriarekin beste kompromisoa zen goza antolatu herrian eta Koldobik antxe zegoen pereste horretan parte hartzeko. Esaterako, hain dula bostortik ona, guk zeredonen jetxira ez dugu egiten, baina oialokaren jetxira egiten dugu festaik hasiera emateko. Oialoko hori Koldobikak eta bere alaba gerezik diseinatu zuten, egin zuten, montatu zuten, eta Koldobika zan. Hori gestarazten zuena, Fagus Alkizako lehiotik plazara, tantxe umeak zei, kosokiak noiz eroriko oialokaren ipurditik. Holako gozak, edo parrilla antolatu barzan turrera pasatu zenen, jarri zan bere parrillakin, bere lagun kuadriakin, eta antxe, osagai askotakoak, ez da, gero, nik uste importantena, herriari egin dion ekarpen ideologikoa, zan dela, Elkizaren herri proiektu hori egin dion ekarpena, aspektu askotatik, ez da, oaingo, gure herri proiektua, edo Fagus Alkiza bera, ez zinditeke entenditu, Koldobikak zuen ikuspegi hori bertan txertatu bat egongo balitza da naturaren beharra, gizakia, kultura, eta, gogoan daukat, zagoen asko luzutzen naiz, baina berak eman zuen azkeneko elkarrizketan, justo ira horreko egunean, zora guzen erakusketa zabaldu zuen, eta elkarrizketa bat ingo zioten hango herri aldizkerikoak, eta hori garabatu zuten. Eta hor, azpimarratu iztun bi gauza, bata naturaren beharra eta berak naturan gandik jaso duena eta nola azatu duen, nola inspiraziturrik gertatu zaion, bere lanean, eta beste bat oskoz ez importanteo igual herritarren ikuspegitik, ez? Herri txikiok kultura izateko dugun eskubidea. Kultura ez da bakarri herri handi eta hiriena, baita herri txikion biztanle badute bertan bere etxean kultura kosatzeko eta jasotzeko eskubidea. Eta, mi idea nagusioekin gelditu nintzen elkarrizketa hartan, eta nik izango nuke elkarrizketa hori eta gomendatuko nieke entzulei entzutea. Iristen balika, interneten bilatu liteke, Koldobikaren testamentu zan jolitekela zentzu batean. Nahi gabeko testamentua tamalez. Xavier elkartzen da, Koldobika Jauregiren figuran, ez dakit, abanguardiako artista bat, ez dakit, goimaiako sortzaile bat, eta era berean, oialokaren pasarte honek ere oso ondo irudikatzen duela, ez? Herriarekin, herriarentzat, eta oso lurrari lotuta dagoen pertsona bat, ez? Eta kaso, Koldobikaren ezaugarrien artean dualitate hori, ez? Artista goimaiako eta herritar xume izatearen oreka hori ere badago azpimarratzeko, ez? Barkatu jazu, oantxe bai. Edozein ekintzatan hori geneukan gogoan, ez? Hau, ez dakit, New Yorken edo Japonian edo erakusketa bat egiteko gaidan gizon hau edo, eta gero gurekin ari da hemen, ez dakit, txondor baten prestakuntzan, eta ari da besteak bezala lanean, edo traktore eramaten, edo lokatzez beteta goraino, ez? Esan nahi dut, bai, bitasun hori denbora guztian presente zegoen, ez? Aste honetan estreinatu abiatu duzue, bizitza efimero arte erakusketa eta argazki proiekzioa, urriaren lauan abiatu zen, inaugurazioa, eta dagoeneko Fagus Alkiza interpretazio zentroan markatu, ikusgai da hilaren 20 bitartean. Bueno, ez dakite ze konta dezakegun uxue, erakusketa honen inguruan, zer biltzen duen, lehen ere aritu gara ez, asko dago biltzeko, bere figuraren inguruan, ez dago hemen zer biltzen den. Ez dakit hemen zer biltzen den. Bueno, jarri deu Fagus hankaz gora, sartu nahi izan ditugu algenitun artista gehienak, azkenean 27 sartu ditugu, disiplina eta adin desberdinetako jendea, eta nik uste potente geratu dela. Zumetan lan bate badago, Jose Ramon Anda, jende gaztea, ere bai, Barbara Stamel, jatorri eta disiplina guztiz desberdinetako jendea dago, eta nik uste pena merezi dula hurbiltzea ikustea. Hemen ikusi dugu, eta nik ez dut erabate ulertu, eta galdetuko dizuen nola den, erakusketa urriaren 4tik 20 Fagus Alkiza interpretazio zentroan dago, baina urriaren 11tik 13 Elizako arkupeetan ere bai.
erakusketa aterako duzu, erakusketaren gehigarri bat izango da? Gehigarri bat izango da. Esan bezala, jende asko kanpoan gehatu da, eta aukera aukiko dute, hor formato efimeroago batean, behin lantxoak, edo nahi dunak poema bat idatzi dezake, argazki bat jarri, edo iruditze zaiona, Elizako arkupetan jarri izango du. Baina egan egiteko Koldobika Jauregiren bizialdi ospatzeko ekitaldien baitan kameren aurrean dantza filmeko argazki sorta bat, izenburu horrekin ere, ikusgai izango da, Fagus Alkizan urriaren 4 geira. Xabier, hemen ere, ez da argazki erakusketa bat, eta, proiekzioa ere gero hitz egingo dugu, Telmo Esnalekin ondutako dantza filma horren inguruan ere, egontzelako, zer kontatua eta horrek ere ematen duelako erakusketa baterako. Erakusketa honen sorburura igual joango naiz, azken finean Koldobika izan zen konbidatu ninduena filmatze saioetan parte hartzera eta argazkiak egitera, eta erakusketa hortik atera zen, duela 5 urte filmarekin batera estreinatu genuen, gero hainbat tokitan egon zen, Fagus Alkizan ere egon zen, 2019ko maiatzean, eta orain berriro zintzilikatu dugu omenaldi honen parte gisa. Dantza filmaren proiekzioa ere izango da, proiekzio eta hitzaldia urriaren 10ean, hori aste hontako ostegunean izango da. Tira, hor ere, izango duzu zer hitz egina, arratsaleko 6:30 izango da, zuk zeu Xabier eta Telmo Esnalek ere parte hartuko duzue. Nondik nora, pixat jendeak uler dezan dantza filmaren eta Koldobikaren arteko lotura hori. Euskal Herrian askok ikusi dugu dantza filma, baina izango da, orain ikusi ez duenik, baliatuko duenik aukera hau, baina zerk egiten du pelikula hau Koldobika Jauregiren bizialdi hau ospatzeko ekitaldietan egotea. Nik uste dute, dudari gabe bere papera pelikulan oso garrantzitsua izan zen. Pelikula horren uniberso estetikoa, uniberso simboliko hori, berari eta Helenari zor zaie, eta, pixka bat iruditzen zitzaigun, pelikula horrenek ere on behar zuela ekitaldi hauetan. Berandu egida etxera gaitezen, berandu egida. Urriaren 11an ostiralean, arratsaleko 7etan, Fagus Alkizan bertan, Antonio Casadok hitzaldi bat eskainiko du Koldobika Jauregiren omenez. Izango dugu, larun batean nolabait Koldobika Jauregiren bizialdi ospatzeko eguna, Alkizako plazan, euraldi txarra egingo balu Elizan bertan, eta horren baitan ere Bazkaria frontoian, esango dugu, Bazkarian parte hartzeko ezinbestekoa dela horrez izena ematea, bizitza efimero abildua@gmail.com emaila sortu duzue horretarako, jendeak parte ardezan, eta zer dago hemen, aldaketari daukagu? Ez, aldaketa da, izena emateko epea joan da larun batean bugatu zen, eta ez daukagula aukerarik. Izango balu, urbiltzekoa, aukerek ez duela izango, egun da, 200 lagun eman dute izena, eta gure herriko frontoia daukan kapazitatea, egu da azkun mailak eta azpigituak direnak, eta horrek jarri du muga, eta, sentitzen dute interesa esan legezaketen, gustoa esan dezaketen horiengatik, baina bai, gonbidatu amabitan ingo den ekitaldira. Hori da, ekitaldira dena gonbidatuko ditugu. Beste nun baiten bilatu beharko dute. Mokautxoa egiteko bokailloa edo zer eraman, eta Alkizak aukera asko ematen ditu naturarekin harreman goxo-goxoan, norberak bazkaltzeko, eta eguna bera ospatzeko beraz, ezta? Hori izango da egin dezakegun proposamena. Hori txeda. Eta espero ezagun egualdia txukun samarra izatea, hor antolatu den ekitaldiak, bi berzio dauzka, eta barruan inbar bat dugu Lizan, beste bat kanpoan inbar bat dugu. Eta hor bari artista mordo bat Telmo Esnalen zuzendaritzepan gauzak antolatzen, eta, artistak nahiko duten luketela, beak hasiera batean pentsatu bezala, egitea hau da, egualdiona eta plazan. Eta beste bat izango dela, Lizan egin behar izaten badugu. Baina, guk arrautzik ez dugu, ez geha fedunak, arrautzik ez dugu jarriko ninun, baina espero ezagun egualdia portatzea. Azken naturaren doinuak egitasmoan Alkizan bertan bizi izan genuen bikotasun hori, ez? Kanpoan, plazan, frontoian, aurrera eta atzera ibili ginen Xabier, baina tira, Alkizako herria moldatzen da, batera eta bestera, eta danakoarekin egun ederra izango da larun bateko, ez da?
Ba, espero du aietz, ez dugu spoiler gehiegi egin nahi, baina, bueno, hor lan asko egin dute, bueno, esan du Iñakik, Buxu eta Susana Zencillo ere horribili dira, jotake prestatzen, eta nik uste oso ekitaldi polita izango dela, eta jende guztia konbidatu nahiko nuke etortzera. Egitasmo sorta hau aipatu duen bezala Koldobika Jauregiren bizialdi ospatzeko ekitaldi hauek nolabait amaitu egingo dira, hasi eta buka erakusketarekin batera, baina esan dezakegu Koldobika Jauregiren ondare hori ere alkizan betirako dagoela, eta hortxe urtetako lan hori, Urmara, Fagus Alkizabera, bueno, herriak baditu, ez? Nolabait Koldobika etengabe omentzeko eta Koldobikaren lana nolabait goraipatzeko nahikoa azpiegitura dagoeneko norbere eta beste hainbat herritarren lanari dagokionez, ez? Bueno, hor dago, baina hor dago erronka bat, ez da? Nik ez zulean entenditu diteke Urmara Koldobikaren gidaritza gabe, ez da? Koldobikera talenak arrabik emazteak gidatzen zuten, baina piso handia izan du beti Koldobikaren figurak eta Koldobikaren ekarpen ideologikoa, zentzu horretan importantea da. Hor, ia esan udalak eta herriak zer esan gutxi daukago, hor da familiak horrekin etorkizunea zehazmo, beak erabakikadu zehazmo duen horrekin, eta nola hori txertatu herrian. Ni baki borondatea badela, horri jarraipen amatea, horri erkizan txertatuta egotea, baina, bueno, gu herritar bezala, udal bezala daukagun zea bakar Koldobikan memoria esatzeko da, bueno, herrian bere eskultura daukau plazan, horrek ere gogoraziko digu Koldobika hor egon zela, eta gero bere obrari, bere idea hoiei jarrepen ematea modu gokian, eta hemen martxan indala urte batzuk, 10 bat urte martxan hasi zen proiektu hori, Fagus Alkiza eta hori guztia, jarrepen egokia ematen eta proiektzio egokia ematen. Hori da Koldobikari omenaldieteko nik ustet modurik egokiena. Xavier, aipatu dugun bizitza efimeroa egitasmo honek esan da bezala hasiera eta amaiera izango du, ezagit, akaso hau igarotzen denaren planteatuko duzue, bestelako errepikapenik egitea, bestelako omenaldirik egitea, momenturen batean hau zuenera ekartzera, pentsatzen dut oraindik, bueno, oso denbora gutxi gertatu dela eta dagoenari heltzea eta egun hauetan egindakoarekin gozatzea dela asmoa, baina akaso etorkizunan ere bada, ez? Koldobika Jauregi omentzen jarraitzeko aukerarik. Ja, bueno, errepikapenik eta olakorik ez da oraingoz pensatu, baina nik uste bai Iñakik esan duen haren bidetik erronka hori daukagula, ez? Eta batez ere da haren espiritua, esan nahi dut, lehen esan dugu herri txikiak eta kultura merezi dutela ere, eta haren espiritu hori eta haren ekarpenak ekarri duen guztia herriarentzat, horrekin jarraitzea, ez? Eta, bueno, ez da Fagus da bat, Urmara hor dago, Urmara noski pribatua da, baina beste hainbat gauzare egin daitezke, pixka bide horretan, eta nik uste hori dala gure erronka orain. Tira, esan da bezala erakusketa martxan da, bueno, aipatu ditugu artistetako batzuk, aipatuko ditugu bestelako batzuk ere, Uxue Lasak berak badu, bere lana erakusketa horretan, Juan Txillidak, Diana Txouk, Amaia Kondek, Detritusek, Amaia Imazek, Aitor Irulegik, Angel Navasek, Barbara Estamela aipatu dugu lehen, Pablo Zurriarain, bueno, asko dira, eta beraz, nolabait, Uxue, erakusketa ere, bueno, oso erakusketa anitza, zuk aipatu duzu, adin, estilo, garai ezberdinak, bueno, nolabait sakon dezagun zer topatuko du bi aste hauetan nolabait Alkizara erakusketa ikustera hurbiltzen den horrek. Nik uste Koldobika beak apostu handia itezula Urmaran olako anistasunan alde, ezta? Eta neire justu nasketa gustatzen zaizkit. Uste nasketak oso aberatsak diala, gehien bat erakusketetan. Igual loituta gaudeia erakusketak formalegiak ikusten, betiko espaziotan, eta hortik ateatzea oso interesgarri eritzen zait. Esaten dut bezala daude oso lan klasikoak, zurrunagoak, daude oso laneroak, material berri edo ez dira berriak, materialak beti horregon dira, baina materialak erabiltzeko beste modu batekin, eta hori, ikusi daiteke brontzezko lan bat edo biomaterialakin egindako lan bat, olako naztea egin dugu.
Esten somabitzak etzelatan harrapatzeko zai. Ba, Iñaki Irazabalbeitia, Uxue Lasa eta Xabier Artola, eskerrak gaur, bai, esai guztu Iñaki, lasai, bota. Bai, kontu bat aipatu nahiko nukela, inor mindutak etzen ditu ezadin ez dugulako aipatu. Harin zuzere, beste artista handi galdu genuen Alkizan, Juan Luis Goena da, eta herria badauka asmoa haren figuran inguruan zozer antolatzeko ere datorren udaberrian, eta ari gara familiarekin harremanetan, eta familiak esaten duen unean eta moduan zozeriteko asmoa dago. Tira. Bitzat uste eta etortu barken. Bai. Esango, Juri. Eta txata irakurtzen baduzu inigo bukatzeko? Irakurrizuk? Bale. Zan, agurra mateko. Esan digutelako hemen, ara Xabier irakasle izan nuen fakultatean. Haten bago horatzen da. Eta ala ere, Jon Lizek esan digu, ara Xabier irakasle izan nuen fakultatean, baina ez da nitaz gogoratuko lasai. Jon Lizarazutaz gogoratu behar du, beti izan da xelebrea. Joritz. Jon Lizarazu da, Jon Lizez? Jon Lizarazu. Eta ez da nitaz gogoratuko lasai eta galdetu diogu, ea zer den, etzelako klasera joaten. Agian horregatik ez da gogoratu eta ez aspaldi izan zelako. Baina tira. Jakintzazula hemen ikasle hoiak entzuten ari direla elkarrizketa. Ongi. Tira, bazpimarrak egin da, Juan Luis Goenaga ere, bai, galdu dugu azken hilabeteotan eta Alkizak beste erreferente kulturale handia galdu du. Bueno, ondo azaldu du Iñaki Irazabalbeitia alkateak izango dela udaberrian, ondo baderitzozue, udaberrian ere Iñaki hartuko dugu tartea beraz, horren inguruan hemen bigarren kafean aritzeko, eta eskerrik asko hiruroi gaur gurera hurbiltzeagatik, horrelako, omenaldi edo ospakizun ederra antolatzeagatik, egingo dugu buelta guk ere Alkizatik eta entzuleari ere gonbite hori luzatuko diogu. Akaso, larun batean bertan jende asko izango da, baina bi aste hauetan zehar erakusketara hurbildu eta uniberso eta magia horretan murgiltzeko gonbidapena luzatuko diogu. Eskerrik asko hiruroi eta azpimarraren bat egin nahi baduzu, hau da momentua. Erakusketaren ordutegia, importante. Goizetan, 11:00 ordu bateta eta arratzaldetan postetatik 7 egunero. Hori da, urriaren 12an izan ezik, ezta? Hor, arratsaleko 5:00 7:00 izango baita. Bueno, hala eta guztiz ere, badaukazue aukera interneten informazio guzti hau ere topatzeko eta erakusketaren ordutegi horiek bada espada ere zehazteko. Interneten non topa daiteke hori, Iñaki, Uxue? Alkizako udalaren webgunean. Berresa daukaz. Alkiza.eus. Eskerrik asko hirukote eta esandakoa, udaberrian jolen Alkizatik topatuko dugu elkar eta plazarra izan da. Zaindu. Eskerrik asko, bai. Goizio 10:40 minutu bagoaz aurrera eta segituan, spoiler giroan murgilduko gara, hementxe bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Goizeko 10:42 minutu, ez dizuegu spoilerik egin nahi, baina egingo dizuegu. Leonor, Jose Mari, Maria Luisa, Hortentxi, Tximista, Kevin, Txapas, badakizu zertaz ari nahi zen? Agian inogok bai, June gaztetxoagoa da, baina tira, Maria Luisa ipatuta June, bai ez da? Ze Leonor eta Jose Mari eta, zaiago, baina Maria Luisa. Bai, ezagutzen ditut, baina egia da, ez daukadala ikusita zer. Guzti hauek, Leonor, Jose Mari, Hortentxi, Tximista, Kevin, Txapas, Goenkale,
telesaieko protagonistak izan ziren, eta hain zuzen ere duela egun batzuk Goenkale telesaiak 30. urte aurrena ospatu zuen. Izan ere ETBren euskarazko telesail historikoa 1984ko urrian estrenatu zen. Aitzaki horri esker, Furipurian dago telesaia eta txio eta albiste asko ikusi ditugu telenovela honi buruzkoak. Gu gure omenalditxoa egin nahi diogu arraldeko biztanle guztiei. Ez dakiro Goenkalen lasanaiak bizkarturik daude, Goenkalek oilategia dirudi eta lasanaiak elkarri mokoka bizi dira. 2015an amaitu zen telesaia, eta urte luze horietan zehar milaka gauza gertatu ziren. Baiketak, haurdunaldiak, poligamia, lapurretak, lehen musuak, azkenak, eta nola ez, heriotzak. Astelehenetik ostiralera ikusleak telebistari begira egoten ziren, zer gertatuko zen jakiteko, baina batzuetan aurretik zekiten zatorrena. Izan ere asko aldatu da Euskal Herria Goenkale estrenatu zenetik. Euskararen erabilerari dagokionez, adibidez, edo feminismoari dagokionez, politikoki, baina bereziki aldaketa handi bat egon da, badakizu zein izan da Inigo Gotaiun, Ez, dakit. A ber, 30 asko asko pasa dira. Izue, ez balin badakizue, nik esan beharko dizuet. Aldaketarik handiena spoilerrak izan dira. Spoilerrak? Espero zenuten. Euskal Herria azkeneko 30 urtetan asko aldatu da, hori bai. Eta aldaketan handiena spoilerran kontua izango zela? Hombre, ez dakit. Ez dakit aldaketan handien, Izan da. Ze gaur egun entzun ere ez ditugu egin, nahi? Spoiler hitza entzuten dugu eta ies egiten dugu. Edo belarriak tapatu. Hori da. Baina Goenkaleren garaian, beste garai bat zen, Entzun albiste hau. El Diario Vasco egunkarikoa da. Albiste serioa benetan. 2008ko otsaiak 5. Alaxe dio titularrak. El personaje de Goenkale, ETV1, María Luisa Galardi, morirá hoy. Hau da, María Luisa Galardi, Goenkaleko pertsonaia, gaur hilko da, harrapazak. Hori bai, spoilerra egitea. Hau da, gaueko 10etan hasten zen Goenkale. Goiz horretan, goizeko 7 joten zinen kioskora, Diario Vasco erosi, eta Diario Vasco esate zizun, gau hartan, ze gertatuko zen. María Luisa Galardi gaur hilko da. Baina, ze kontzeptu da. Wow, guapísimo. María Luisa Galardi Kontxu Odriozola aktoreak gorpuztutako Goenkaleko pertsonaia ezaguna eta telesaiak hasieratik mantentzen duen gutxienetako bat gaur hilko da. Hori da albisteak zibena. Ikusentzuleak haren heriotzaren lekuko izango dira. Eta gainera ikusiko dute ustekabeko hainbat gertaera sortuko dituela heriotzak. Spoilerra egin eta gero amutxoak bota nahi. Dena bere testamentuaren irakurketarekin hasiko da, dena kontatzen zuten. Guztiontzat ez ustekoa izango dena. Leonor, gainera ez, María Luisara kontatu dizut, eta guain Leonorrena ere bai. Leonor gertatutakoa ikertzen hasiko da testamentuaren harira. Hala. Bat egin du bere aurretik joandako senideekin. Gutxi gora bera hori da albisteak diona. Beraz, atala emititu aurretik mundu guztiak zekien zer gertatuko zen. Hori gaur ezinezkoa da, gidoiak sekretupean gordetzen dituzte, lantaldearen isiltasuna bermatzeko kontratuak sinatzen dituzte, izan ere, esan bezala, spoilerren beldur gara. Spoiler, lapurtutakoak ez dute sekula itzuliko, ondoriorik ez duela, jakin badakitelako. Spoiler, eta 1971 erabilizan lehen aldiz spoilerritza, Amerikako Estatu Batuetako edabide bateko albiste batean, beste ikusle batzuen errebelazioek ondatu zituzten pelikulen amaierei buruz hitz egiteko. Hau da, gaur egun erabiltzen dugun bezala. Geurean, terminoak gero eta ospeta presentzia handiagoa izan du 21. mendean zehar. Google Trendsek adibidez, 2004tik online bilaketak neurtzen dituenak, goranzko grafiko bat erakusten digu. Terminoaren bilakaera erakusten duena, argi dago. Spoiler hitzaren erabilera, gorantza doa bereziki 2010 urtetik. Bai, zergatik 2010ean? Gutxi gora bera hor interneteko kontuak ez, zentzua du. Spoilerra eta horri lotutako beldurra oso interneteko fenomenoa dira.
Telebistaren munduan, hilabeteak itxaron zenitzakeen telesail bat bikoiztu eta hemengo kate batean emititu arte. Ikusle estatuatuarrak, bai, harritzen ziren bere momentuan, baina gero hilabete batzuk pasa arte, hemen ezinen jabetzenea zer gertatzen zen, baina orain, denak aldi berean ikusten dugunez eta plataformen gorakadarekin, horixe gertatu da. Agian horregatik da beldurgarria norbaitek historiaren harridura hori zapuztea. Edo agian internet bera espektatiben mehatze eremu bihurtu da eta horrek spoilerra are bekatu larriagoa bihurtzea eragin du. Adibidez, 2010ean The New York Timesen artikulu batean argitaratu zen Mad Men telesaiaren denboraldi berriaren misterioa izango zela espero zena. Funtsean, kazetaritza logika zuen, ez? Zer nahi duzu? Kazetariak zer nahi zuen? Jendeak Mad Men ikustea. Eta beraz, kontatu zuen misterioa zein zen. Baina online eskandalu bat bihurtu zen. Ez baitzueten jarri spoiler alert edo olako zerbat kontuz spoilerra. Matthew Weiner telesaiko zuzendariak adierazi zuen bera ere xok egoeran zegoela. Hau da, Mad Men telesaiari gertatu zitzaion Diario Baskok egin zuena, baino ja Mad Menen garaian jendea haserretu egin zen. Eta ez 2008an Diario Baskok egin zuenean, ez jendea etzen haserretu. Edo uste dugu. Ez zegoen spoiler kontzientziarik. Horia, orduan pentsatuet kontatuko dizkizu dela oso agirikoak izan diren spoiler batzuk. Hau da, sekretupean gorde behar zirenak, baina oso geizki gorde direnak. Ondorio ditzen zaizue? Bota. Venga, The Empire Strikes Back, hau da, Star Warseko pelikuletako bat. El Imperio ataka de nuevo, bezala ezagutzen dugu hemen. Gaur egun, eta spoilerrak egin behar dituz, hemendik aurrera, beraz, entzuleren batek. Spoiler alert! Vale. Gaur egun denek dakite Darth Vader Luke Skywalkerren aita dela, bazen egiten, ezta? Bai, nik ez ditut pelikulak ikusi eta badakit. Baina The Empire Strikes Back estrainatu aurretik oso sekretua zen, kontu hau. Baina David Prowsek, hau da, Darth Vaderren papera egin zuenak, behintzat fisikoki, ze ahotsa badakigu James Earl Jonesek egin zuela, eta duela egun batzuk hiltzela, baina fisikoki Darth Vader zen David Prowse aktorea. David Prowsek filma estrainatu, baina 2 urte lehenago kontatu zuen, sekretu hori, Lukeren aita zela, kontatu egin zen. Tordun, George Lucas zuzendaria hainbeste amorratu omen zen, ez diola inoiz barkatu hankasartze hori, Prowsei. Eta are gehiago esaten da, Erresuma Batuko desan egonkariari eskainitako elkarrizketa batean behintzat ala esan zuen aktoreak Lucasek Star Warseko hitzarmen ofizialetik kanpo utzi zuela, eta orduan, ez duela behar besteko dirurik irabazi. Tira geldialditxo egingo dugu spoilerren bide honetan azken ordukoari leku egiteko eta segituan jarraituko dugu zuek spoileatzen beraz egon zaitezte adi spoilerrak zuen urrengo telesail edo pelikula edo anakoa izorratzean nahi ez baduzue. Baina bagoaz azken ordukoaren bila, oinatze Aizpuru, arratxe barkatu egun honetan gitorri. Egunon. Bueno, kontua da, duela gutxi Baionan elkartu direla, Janren Etxegarai eta Imanol Pradales, dakizuenez, bi erakunden arteko harremanak sendotzeko edo, eta momentua hauxe izan zen. Entiendes algo de castellano euskera, Bueno, entzun duzuen bezala, batek frantsesez ez dakiela, besteak espainolez ere ez, eta azkenean euskeraz biztan da, ezta? Bi euskal erakundetako buruak izanik, hori izan da anekdotaetako bat, eta bueno, ondoren ikusiko dugu, datozen orduetan, zer nolako adierazpenak etortzen diren, baina, bueno, bitxikeria behintzat hori izan da, Baionan elkartu diren momentu hori. Bestalde, gaur gurean, atzoko, Azpeitiago kilometroetako balantzea balorazio egiten alaitz epelde eduki dugu. Pozik agertu dira, eguraldia laguna izan zutelako eta gauza ongi joan zirela, kontatu digu. Bueno, atzoko egunen hasierako balorazioa oso positiboa da, inzidentzia larririk ez genuen izen, ikastolan hasiera baten planteatu genituen helburu horiek bete die, eta horre ikuspenak danak bete die, eta horren erakusle da, txosnetan
janari hile dena saldu genula. Bueno, euskara kulturartekotasuna eta herrigintza dira kilometroetan, baina aurrera begira euren buruei Azpeitiako ikastolan ezarri dizkieten lan ardatzen inguruan ere hitz egin digu. Bueno, behar nagusienak esango genuke, kilometro hauetan behintzet aurrera begira planteau deuna da, hemendik ateatakukin, proiektu bat, urte guztien aldemenin izen ditugun eragile hauekin, eta betire 3 ardatzauen inguruen proiektu bat aurrea ateatzia. Euskara, kulturartekotasuna eta aniztasuna, eta herrigintza. Hortiken, proiektu bat martxan jartzien nahiko genuke. Ondik zehaztu gabe dakeu proiektu hori, baina hori da gure erronki hemendikan aurrea. Bestalde, gaur, Jose Antonio Suso, Araba Buru Batzarreko presidentea denak elkarrezketa eskaini du, alderdiaren kongresuaz mintzatu da, eta EAJaren lurralde batzordeak abian duten euren buruzagitza berritzeko EPEA hitz egin du, azeren 23 eta 24an emango dituzte jakitera, Araba, Bizkaia, Gipuzkoa, Nafarroa eta Ipar Euskal Herriko buruzagitza zeintzuk osatuko duten, ondoren asamblea orokorra EAJak martxoaren 29 eta 30 egingo du Donostian. Susoak aitortu du, egon badagoela beste iritzi bat, beste korronte bat, militante hori badaudela, estatutuak edota hildo ideologikoa aldatu nahi dutena, baina ez duela horrek kezkatzen gehiegi esan. Yo no veo el partido dividido, para nada, digamos, en su globalidad, independientemente de que haya voces que efectivamente puedan ser discordantes porque quieren modificar propuestas, estatutos o líneas ideológicas, pero eso es lo que es un partido político. Bestalde, kakitzatek momentu honetan, Barakaldon ITP Aerok duen egoitzaren parean mobilizazio egiten diardu. Kakitzat, koordinakunde antimilitaristak, Barakaldoko ITP Aero fabrikaren aurrean salatu du, Euskal Armamentu enpresek Palestinako herriaren genozidioan parte hartzen dutela. Zehazki, ITP Aerok, Gazako zerrenda modu basatian eta bereizi gabe bombardatzen duten Israelgo armadako hegazkinak mantentzen laguntzen duela. Palestinar herriari elkartasuna adierazteko, geldi dezagun Euskal ekoizpen militarra. Eta hoxe beraz zinigo kontatzeko genuena, aurre izango dugulakaotan gaur urteurren hori delako, urria zazpi delako, genozidioa hasi zen urteurrena urtemuga delako gaurkoan. Hoxe beraz kontatzeko genuena. Eskerrik asko Oñatza Izpuru, zoritxarreko data, baina tira, aurrera egin behar honetan ere, eguerdiko 12etan informazio gehiago naizerratiko informazio zerbitzuetan. Bagoaz, spoiler giroan aurrera berriz ere, spoiler alert. Horrego pelikula, 10 Cloverfield Lane. Hemen pelikula hontako marketing saiak erabaki zuen hainbat herrialdetan behintzat spoilerra kartelean jarriko zutela. Kartelean agertzen da Mary Elizabeth Winstead aktorea, espazio ontzi estralutar batetik iesi gutxi gora bera. Filma ikusi ez duzuenontzat, filmaren muia horixe da. Winstead aktorearen Michelle pertsonaian oinarritzen da pelikula. Gero dago beste pertsonaia bat bunker batean dagoena, kanpoko mundua eraso kimiko batean sartu dela dioen gizon bat. Egia esaten ari da, ala Michelle eta bere lagun berria baitu dituzte, zer gertatu da? Kontua da, kartela ikusi balin baduzu, erantzuna da gizula. Wow. Hemen Euskal Herrira iritsi zenean pelikula hau kartela aldatu egin zioten. Eta orduan, desberdina da, eta orduan kartelan ez zegoen spoilerrik, baina herrialde askotan, kartelean bertan zegoen spoilerra. Hau zergatik egin zuten? Ez da egit. Jainkoak dakize batzuetan hori erabakitzen dute, adibidez, Terminator pelikulak badakizu zein diren, ez? Arnold Schwarzeneggerren pelikula. Badaude hainbat Terminator. Horitako bat da Terminator Genesis. Hor, pelikularen trailerra ikusi balin baduzu pelikula guztia kontatzen da. Akziozko une izugarriak agertzen dira, baina baita ere pelikulako plot twist handiena dela, spoilerra alertemen berriro, John Connor, azken 4 filmetan gizateriaren salbatzailea izan dena, orain Terminator bihurtzen dela. Eta nago zergatik egin zuten. Antza denez, pentsatu zuten, pelikula egin zutenak, ekoizleak, ekoiztetxeak eta ikusleak ez zirela joango pelikula ikustera. Ze, aurreko atala hainbat ikusi dituzte eta ze bereizgarri izango du sagako honek, esan zuten, zergatik ez dugu ja kontatzen hemen plot twist potolo hau, eta horrela jendea
joan egingo da ikustea. Esaten dute Alan Taylor zuzendaria erabakiaren oso kontrantzegoela, baina egin zuten, ez dakit hor, batzutan zuzendariak baino gehiago agintzen dute. Bai, marketingak edo distribuzioak edo bai. Ba hor beste adibidet. Eta orain, goaz, spoilerrak ezur mamitzen dituen pertsona batekin. Spoilerren erregea da. Spoilerren erregarekin. Tom Holland aktorearekin. Ze gertatu zen Tom Hollandekin? Bueno, gauza asko gertatu dira, baina horien artean Avengers Infinity War pelikulako anekdota bat kontatuko dizuet. Jarri zuten Los Angelesen pelikula batean, zinemareto batean, aukeratu zituzten hainbat pertsona pelikula hori primizian ikusteko. Spoiler alert. Tom Holland, pelikula horretan, Tom Hollanden pertsonaia dela Spider-Man, hile egiten da. Eta orduan, zinemareto horretan, jendea zegoen pelikula hori ikustear. Baina Tom Hollanden aktoreak pentsatu zuen, jende horrek pelikula oraintxe bukatu zuela. Hau da, ez pelikula aste hartzela, baizik eta bukatu eta bera sartu zela. Orduan, sartu zen aretora, gogartu, jendeak oraindik ikusi gabe zeukan pelikula. Eta esan zuen, bizirik nagoela! Eta jendea geratu zuen. Horrekin ja. Orain hemen pasa behar ditugu 3 ordu zinemareto honetan eta badakigu hemen plot twista zein den. Baina hori ez da kasu bakarra. Ze beste pelikuletako batean, susmoa bazegoen Jamie Foxx aktoreak parte hartuko zuela, baino ez zuten kontatu nahi. Ze bere pertsonaiak garrantzitsua zen tramarako, eta orduan dena zen oso sekretupean. Hemen Marvelen kontu hauek beti oso sekretupean, eta horrelakoak izaten dira. Elkarrizketa batean galdetu zioten Tom Hollandi, eta zure pertsonaia, eta nola prestatu zara, eta nola izan da egunero joatea horrelako estudio handi batera, pelikula grabatzera, eta Tom Hollandek esan zuen. Egia esan izugarria da, zu joaten zara horrera, ateratzen zara zure trailerretik, eta batean, badaukazu hor ez, Jamie bezalako norbait. Jamie Foxx pelikulan agertzen zela hori sekretua zen, baina berakia pelikula estreinatu aurretik elkarrizketa batean kontatu zuen, hor behintzat grabaketan Jamie Foxx egon zela, eta orduan beraz badakizu. Gauza esango dizut, ala ere, igual, zuzendaritzatik eta pixkat, ez zuten oso ondo gidatu, tipo ez. Beti bidaltzen dute elkarrizketetara orain, beti, norbaitekin, isilik mantentzeko. Bai, Avengersen azkeneko pelikulen prentsa aurreko guztietara Tom Holland joan zen Benedict Cumberbatch. Eta kazetare batek galdetu zion Benedict Cumberbatchi, zer kontatuko zuen beak pelikularen inguruan, eta Benedictek erantzun zuen, ez, nien atorrona pelikula zitze egitera, nien atorrona soilik ziurtatzera Tom Hollandek ez duela spoilerrik egiten. Beraz, Tom Holland, omenez, zurekin bukatu nahi genuen tarte hau. Maria Luisa Galardi gaur hilko da zioen Diario Baskoko albiste horrek, aitzakia eman digu spoiler gehiago kontatzeko, eta orain txen, jazta, sekretua kontatuta, ni banoa. Oso rutiratzaite joan ego juri. Bueno, ez hemen geratuko naiz, baina plan... Drop the mic. Dramatikoa zan, ez? Hori da. Goizeko 11:11 minutu, segundu bat barru, oraintxe zuzenean naiz irratian bigarren kafean aurrera goaz, gure hurrengo gonbidatuak aurkeztera, beraz, geratu hemen gurekin esan da bezala, naiz irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Isiltasun aitorrez zinetan aztu nuen bihotz. Herpetologia, ornitologia, biziraupena, espeleologia, edafologia eta etomologia, ilustrazio zientifikoa eta etnografia. Izen ezberdin eta batzuentzat arraro hauen inguruan lanean daramatzate urte batzuk bihotz berdeak proiektuko kideak.
Gazteak naturarekiko kontzientzia eta jakintza lortzeko asmoz sortutako proiektuak aurten ere edizioa izango du. Gai ezberdinen inguruan bilduko dira hilabetero eta etorkizunera begira formatuko dira. Bihotz berde gehiago izango dira beraz aurtengo edizioaren ondoren. Proiektuaren berri emateko etorri dira gaur gurera. Erkiz Miguez Montero, antolatzaileetako bat, eta Virginia García Pena Arantzaditik. Egunon eta ongi etorri. Egunon. Bueno, gerturatu lasai mikrofonetara, Bueno, aipatut bihotz berdeak proiektutik zatoztela biak hemen, baina zer da bihotz berdeak? Bueno, pixkat laburpen egin dezunen eta pixkat azalduan bezala, 12-15 urte bitarteko gazte naturzalei zuzendutako programa da, eta urtean hilabetero igande goiz batez, aditu batez lagundori, aipatu dituzun disiplina horietan murgiltzen dira, naturagune ezberdinetan zehar. Proiektu hau sortu zenean, zein ziren helburuak, zein da ikasturtea bukatzeakoan, zer lortu nahi duzu gazte berientzat? Guk proiektua martxan jartzerakoan eta urtez urte ebaluatzen ditugu, bi helburu mota edo berizte ditugu, ez alde batetik epe motzeko helburuak edo inpaktu zuzen deitzen diogunak, modu zuzen baten eta azkarrago baten ebaluatu egitezkena, eta epe luzera begira, ez. Aipatzearren, batzuk aipatzearren, jakin behar da bihotz berde hauek naturzale peto-peto badiala, ezagutza handia dutela, eta lehenengo helburuetako bat bada duten intereso horretan sakontzen jarraitu alizatearena, arlo ezberdinetan, aipatu dituzuen arlo ezberdin horietan jakintza zabaldu alizatearena, beste helburu potente bat, beste bihotz berdeekin ere harremanak estutzearena, gero ebaluazio egite ditugunean eta gurasoekin hitz egiten dugunean, bada askotan azpimarratzen duten gako bat, ez? Gazteek azkenean lortzen dutela beraien zaletasun berdina dituzten aurrekin harremanak osatu alizatea, lortu alizatea, bertatik ere laguntasun asko ateatzen dira eta horrek ere bide ematen dira, behien zaletasun berdina dituzten gazteekin aritu alizateko, biodibertsitatearen garrantziaz jabetzea ere bada beste bat, olako hau edia pixkatola laburtu zu, aipatu egitezken batzuk, ez da Virginia besteran badaukan, baino. Ez, batez ere, bilatzen dana, gaur egun nerabe guztiek dazkate zaletasun pila bat eta toki desberdinetan garatzen dituzte. Baina bai egia da naturzientziekin lotzen dana pixkat aparte gelditzen ziala. Orduan hemen sortu dana eremu bat beraien zaletasuna ere garatzeko eta azkenean afizioak partekatzeko adineko jendearekin. Bokazioak piztaren ere ez eta aipatu, baina beda beste aukera bat, etorkizunera begira, ikasketak aukeratzerako orduan, lanbidearen aukeraketa egitean orduan, adituaren papera ere horretarako garrantzitsua da, irteeretan gaudenean ere tarte bat eskaintzen zaio nolabait ere, aditua referente biakatzen da gazte hauentzat eta adituari ere galdetu egiten zaio berze ibilbide egin duen bere bizitzan zehar eta hori ere azkenean aurrentzat ere bada ikasgai bat esateko bide honetatik jo dezaket eta nire zaletasuna elikatzen jarraitzeko baitut modua. Aipatu duzue hilabetean behin elkartzen zaretela igande batez, nola joaten da saio horietako bat zer egiten dute gazteek bertan? Adibidez, lehenengo saioan, izango dela 27an, egingo diguna da gazte guztiak elkartu lian, eta jaitsiko gea arroketara, bertan dauden arrokak, nola metatu zian ezagutzea, eta zein dan pixkat gure planetaren historia, eta guzti hori geologo baten eskutik egingo dugu, Txema Hernandezekin, eta hori egiten dana da elkartu taldea gertu dagoen puntu baten, eta pixkat menditikan ibili, bueltotxo bat egin, eta gero gai desberdinak garatu. Hor, normalean biltzen ditugunean, lehenengo pausua izaten dela aipatueten hori ez, aditua aurkeztu, adituen ibilbidea ezagutu, eta ero gustatzen zaiguna normalean disiplina horrekin edo adituak egiten duen lanarekin lotura duen erronka erreal bat planteatzen diegu normalean ikaslei. Saiesten ditugu azalpen teorikoak, saiesten ditugu saio espositibo hutsak, eta saiatzen gana da nolabait ere gazteak bizi dezaten aditu horrek bizitzen duen hori edo gunerokoan
bizitzen duen hori erronka bitartez ez, orduan disiplinaren arabera edo igande horretan jorratuko den gaiaren arabera planteatzen zaie goizean zehar egiteko erronka bat, zerbait aktiboa, taldeka egin barrekoa, eta bixe izaten da, pixka eta azalpenak saiesteko, eta azalpenez nahiko nekatuak edote galaia, astean zehar, así que... 12-15 urte bitarteko gaztei zuzenduta dagoela aipatu dugu, zergatik adintarte hori zer behar edo ikusi dituzte adin horietan? Ia da hasieran proiektua sortu zanen ni pertsonalkien egola, baina honen inguruan eta galdetu izan detenean, maipatzen zen badalako adin bat, non bereziki gero ikasketak aukeratzerako orduan eta bada oso adingakoa edo behintzat hori hasten dira nolabaiteko erabaki potente batzuk hartzen akademikoki eta hori izan zen arrazoietako bat planteatu zen, askotan aztertu ditugu aukera, irakaslei begira ere, edo jende helduagoari begira ere, asko aipatu dute, gazte interesgarria izango zen naturarekiko hurbilketa helduengan ere sustatzea, eta bixe, printzipioz hori beste zerbait. Aipatu duzue, beharrezkoa dela hau gazteentzat, edo badirela hainbat gazte mundu honen inguruan mugitzen direnak, baina agian ez zuten atokirik orain arte honen inguruan aritzeko. Ze realidade dago gazteen inguruan naturarekiko, ze jakintza dute? Berez, programa ontara hurbiltzen dianak nahiko ondo ezagutzen dute ingurumena, eta zaletasuna dakate, eta orduan egila da, dala publiko konkretu bat. Normalan hori hurbiltzen baldin badia da hori, gustuko dakatelako, mendia jun eta perretxikoak ezagutzen dituzte, txorillak, orduan, eskaintzen dana da, pixkat gehiago. Akitena baina gehiago. Suposatzen dut ere, eragin bat izango duela haientzat ere, erosotasunez toki batean hortaz hitz egiteko, eta harreman horiek bereziak izango direla, ez? Bai, azkeren pixkat hasieran aipatutakoari loturik, ez? Ikusten dute zaletasun antzekoa duten gazteak ere daudela, inguruan daudela, eta behaiei ere askatasuna ematen dien norbait ere igandero, hilabetean behin, baina irtera horretan aukera dutelako beraiekin aritu alizateko. Guretzat igual, beste pertzepzio batetik ez, baina adituari ere galderak egin alizatea edo adituarekin elkarlan hori egitea, aditua bera entzutea, beraientzat ere esperientzia handia da. Entomologo izan nahi duen aurrarentzat, entomologo adituarekin aritzea, bada ere beraientzat ere oso goza aberasgarria da azkenean. Horrelakoetan gainera gertatuko dira eragin kopuruan txikiak, baina balioan handiak, ez? Izen bat aurrekin egon eta gero batengan, edo birengan sortuko du, alako klik bat, baina heldua denean eta kontatzen duenean, nire autu hau horrela gertatu zen, proiektuak beraiak kriston zentzu hartzen du, ez? Hori gabe ere, bai, ez? Baina horrelako klik batzuk sortzen direnean are gehiago, ze norbaiten bizitzari zentzu bat eman diozu, nolait esateko, ez? Bai, horri loturik ere, epeluzeko helburu horietan arreta jarrita ere, hau asmo ez, hemendik urte batzutara ere ebaluazioarekin jarraitu eta ikusia programak zenbateraino inpaktatu duen, baina adibide esatezuna konkretu bat ematearren, zegoen ikasleren bat, ikasketak egiteko orduan zalantzarekin, ingeniaritza egin, bata bestea, eta azkenean proiektu, ez dakit proiektuari esker bakarrik, igual oso, hori bakarrik, ez, baina, eragina izan zuela garbi, azkenean biologia ikasketak egiteko, ez da, horrek erazkenen. Zenbat ikasle izaten dituzue zuenean, urtero zenbateko programa izaten da? Aurten momentu honetan dazkagu 32. 32 gazte, prest daudenak, asteburu baten, hilabetero, gurekin mendira etortzea eta gai desberdinak jorratzea. 32 gazte horientzat, prest eukiko duzu suposatzen dut programazioa, zerren baitan hautatzen dira gaiak eta, pertsonak ere? Berez, dena egingo dute. Orduan gaiak, asteko, aipatu duten bezala guain urrian landuko dute geologia. Gero azaroan egingo dugu asteburu pasa, saiatzen geha asteburu pasa hori, programaren hasiera egitean, denak elkar ezagutzeko, eta pixkat harreman gehiago ekitzeko. Eta horre egingo duguna izango da historia aurrea, eta gauen astronomia landuko dugu, bai?
Gero abenduan adibidez ilustrazio zientifikoa landuko dute, ez dugu aipatu, baina irtera bakoitzean fitxa bat emango zaie, lan kuadernoa bezala, beraiek berain marrazkiak edo bere notak hartzeko, edo laginak eta horpegatzeko, eta nahi dutena. Gero urtarrilan espeleologia egingo dute. Orduan, kobazulo batera jungo gea, ikasiko dute hori arnesa nola jarri, sopak eta nola lotu, eta bar, segurtasun pauta batzuk, eta kobazulo baten sartuko dira. Eta gero udaberria partera, gehioian naturarekin edo biologiarekin zerikusi dakatena, batez ere negu partean espeziak ikustea txorillak eta entomologia garatzea eta zailago dalako. Baina gero aparte ekoaktibismo ekintzak egingo dituzte ere, mater barkoarekin jungo gea itsasondakinak biltzea, lurpe garbi alkartarekin ebai kobazulo garbitzea eta holako ekintzak egingo dituzte. Proiektuak esan dugu bihotz berde izena duela eta pertsonei beraiei bihotz berde izena edo deitzen diezue, ezta? Zer esan nahi du bihotz berde bat izatea? Guk gure artean ere egiten duen galdera eta izena nondik etorri zen eta etzan etorri lankidek eta askotan aipatzen dute, ez bihotz berdea dela, txikitatik somorroa biltzen aritzen dana, txikitatik harrik poltsikoan ematen dituna, txikitatik naturara hurbildu eta behia zabaltzen zaizkiona. Hola ulertzen dugu pixkat bihotz berde izaera hori ez. Gaina, izenak berak ez baditu bere barne bi aspektu horiek, bai berde kontzeptua edo naturaekin askotan lotzen duguna eta ero bihotza ere emozionalki hurbilketa hori aditzera emateko edo ez hortik. Aipatu dut Arantzaditik zatu zela eta aipatu beharrekoa da sustapena, Kutxa Fundazioaren sustapenez sortutako proiektua dela. Elkarlanean egitea proiektu horrek zesan nahi du, zer ematen dio alde bakoitzak proiektuari? Berez, proiektua martxan jarri zenean Arantzadi hor tartean zeon, baina gero danea ez dia iristen askotan, eta pixka talde batera jun ginen, eta guain berriz berrestu geratu dugu. Eta, egiten Arantzaditik lortzen duguna Kutxa Fundaziotik da batez ere difusioa. Askoz jende gehiagora iristen dira, eta guretzako hori, apoioa horre ondoan eukitzea laguntza ondila da. Elkarlanean egindako proiektu honetan suposatzen dut hausnarketarako tarteak ere izango dituzuela zuen artean. Gaur egun gizartea nola dagoen kontuan hartuta edo bere ezaugarriak kontuan hartuta, nola ikusten duzuen naturarekiko jakintza eta batez ere gazteengan proiektua kontuan hartuta? Guk Arantzaditik ikusten deguna da jende gaztea ikostatze zaiola hurbiltzea. Igual zaletasuna daukatela, baina igual ez dute gehiagia adierazten. Eliteke espazio bat ez daukatelako edo ezakitelako nora jo, baina nabaretzen dugu gazteak Arantzadira hurbiltzea asko kostatzen dela. Eta proiektutik ateratzen diren unean, uste duzue, haien inguruetan edo eragina duela, gehiago hitz egiten dutela naturaz edo behintzat konfiantza gehiagorekin? Bai, helburua ere bada hori ez, behaien inguruan ere nolabait ere eragin alizatea, familiarengan eragin handia duela aipatu izan digute, guraso askok, aitona monekin harremanak kasu bat egontzan ez, aipatzen zegoela programa balio izan dio, oin aitonarekin, aitona beti da nire naturzalea izan, eta hor atxikimendua garatu alizateko, edo guraso batzuk ere aipatu oin lehen beste lanbide bat entzaden ez, baina biologia ikasketak zituztela, eta iritsi zanean ere, bihotz berde iritsi zanean aipatzen ez, entomologiako saioan zer egin zuten, eta zerrez, balio izan ziela behientzat ere, liburuak ateratzen hasi eta errepasatzen hasteko. Eta gero baita badegu, beste helburu bat edo badago, non behin programa amaituta edo saiatzen gean gazte horiei nolabait bide horretan laguntzen, ez? Eta horretarako ez dugu aipatu, baino aliatu eta eragile desente ditugu proiektuan laguntzen digutenak, eta eragile horien bitartez ere lortzen dugu
azken urtean edo behin programa amaitu ondoren, eragile eta aliatu hauei eskatzen dizkiegu aukerak, bihotz berde horiek ere parte hartu dezaten, behaien ekintza ezberdinetan, odena helakoan, mare arteko biziunak ikertu behar baldin badira, edo azterketaren bat egin behar baldin bada, eta laguntza behar baldin badute, bihotz berdeekin harremanetan jartzeko eta programa txiki bat badakagu osatuta, eta horrela bihotz berdeek eta familiek badakiten norengana jo dezaketen, zaletasun hori pixka kanalizatzen jarraitzeko, eta ez dadin behintzat programarekin amaitu. Zeruan uste nuen nintzela kurri hilargian suba bada denetan dolamena airean. Proiektuak beraz badu gazteengan ikutzeko irismen hori edo, baina zuentzat ere bada momentu eder bat lehengo urtean Eusko Jaurlaritzako lehen estimsaria irabazi baitzen uten ere. Zer suposatzen du sari hori irabazteak zuentzat? Bueno, saria da, eta bai pozgarria izan zen azkenen indako lan baten ondorioz lortze duzun aitortza badelako, baina ni behintzat bai esatetela askotan sari potenteago izaten dela gazteen gandik jasotzen dezun feedback hori, edo familien gandik jasotzen dezun feedback hori, edo irteretara utentzen momentuan nerabeak hor ikuste dituzulako jarduten, hor ikusten dituzu alai pozik, eta batzutan, nik bintzatia hori bakarri bazan saria, eta gero, lako aitortza bat, aipatu dezun Estin Euskadi sariarekin, taldean pozez hartu genuen, eta gauzak ondo biden iten nahi ganan seinale bintzat. Aurtengo izen emateak noski itxita daude, taldea osatuta duzue, baina aurrengo urtean norbaitek parte hartu nahiko balu, edo agian bere seme-alabari proposatu nahiko balio, zer egin beharko luke izen emateko, eta ze ezaugarri bete? Izena emateko edo Kutxan Fundazioko web orritik edo Arantzadiren web orritik egin daiteke, eta normalean izena ematen dutenei eskatzen diegu lantxo bat egitea. Lantxo bat batez ere beraien aurkezpena egiteko, zer gustatzen zaien, ze lotura eduki duten momentu hori arte naturakin, eta hori da printzipioz eskatzen dugun bakarra. Eta, 12-15 urte bitartean duten aurrei zuzenduta dagoela bazpadare gogoratuko dugu. Benetan mi eskerrona etortzeagatik Erkiz eta Virginia, zoragarria egiten duzuen lana eta jarraitu horretan. Bagoaz aurrera mentxe bigarren kafean. 11:20 ordu erdi gaurko saioa amaitzeko, eta oraindik, gonbidatuak ez, etxekoak dira, baina Imanol, Leire, hemen boskote osatuko dugu, eta hurrengo minutuetan hainbat proposamen ere baditugu zuentzako, eta zer hausnartu, aztertu eta eztabaidatu ere izango dugu. Gelditu hemen, Naiz Irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Zigor, klasikoak prest? Bai, goiko apalean jarri ditut. Aimar, eta nobedadeak? Nobedade honenak, aukeratuta. Peio, nola doa zurea? Zine eszena honenak aukeratuta, disekziorako prest. Nekan eta Itziar, telesaiak zer? Thrillerrak eta dramak fondoan. Zientzia fikzioa, komedia eta animazioa ezkerretara. Hala, prest gaude. Igo Pertsiana, Naiz Irratiko bideokluba irekitzera goaz. Maite, bideoklubetan beti egoten da pornoa. Pornoa? Naiz Irratiko bideokluba, ostegunetan arratsaleko 6:00. Egunon, ongi etorri Naiz Irratira. Egunon Pei, egunon entzule. Goizeko 6:00 abiatzen du Naiz Irratiak informazioaren aria, egunak dakarrenari begira eta aktualitateko protagonisten hitzekin.
onartu behar dute Euskal Herria nazio badela. Onartu behar dute nazio honek baduela hizkuntza bat euskara dena. Eta onartu behar dute nazioek baditugula eskubide politikoak. Eta hortik hasten da eraikitzen omen denek nahi dugun akordio zabal bat autogobernuaren inguruan. Guk identitatea zaratago mugazgaindiko estrategiak ikusten ditugula gehiago aukera bat bezala zerbitzu publikoak adibidez eskaintzeko. Osakidetza ikurra, kolore berak, baina ez dire osakidetza zerbitzu zuzenak. Enpresa hortako buru, hor lan egiten duten langileen lanbaldintzak eskasak eta gure osakidetza gero eta aulago. Zabalkigu bai, alderdi batzuetan berdin Ipar Euskal Herriaren egoera ezela onartzen, baina ezkarren nahi badu irabazia Ipar Euskal Herriuntan gu gira lehen indaga EH Baikin, eta orduan bat egin behar dugu, bestela ez dugu lortuko. 2019 hauteskunde gau horretan nun entzun genuen agur aziron famatu ura, hori gertatu eta dolua egin genuen asteburu batean, eta astelenean hasi ginen lanean. Eta lana bai ala bai egin behartzen talde guztiekin PSN barne. Gaina estapenean ziren tendentziak indartuz doatziela, orokorki frantziar politika biziki polarizatzen ari dela, bi ekstremoen artean, eta erdian diren alderdiek, bereziki makronista alderdiek, beren sinesgarritasuna azken finean galdua dutela. Kultura politiko berria behar dugula, politika egiteko modu berriak behar ditugula, herrigintzan gauzak diferente egin behar ditugula, elkarlana ezinbestekoa dela. Politikaren ikuspegi tradizional edo murritz batekiko urruntasuna bai handitzen ari dela gazteen artean oro har, ez Euskal Herrian, bakarrik gure ikerketa ego Euskal Herrian egin dugu, baina nolabait mendebaldeko kontu bat da, Eguna jakin beharreko guztiekin abiatzeko informazioaren ariaren lehen edizioa astelenetik ostiralera goizeko 6-tatik 10-etara. Naiz irratia. Hementxe gara bigarren kafean naiz irratian eta bagoaz aurrera. You got the cinema. It's you. And I'm not getting over it. Darling, is it cool? From stopping when it comes to this. Piskat Markstarren kamarotea dirudi gaur bigarren kafeak ego Juri? Markstarren kamarotea babai. Baina, bueno, Markstarren kamarotea zuri biltzen zen, eta gu, super mega ultra kolore txua gara. Ba, eske, Centennial eta zinguro dut gaude, baina zu etzara Centenniala, Agur. Centennialak dira, eire eta june bakarrik, ez? Bai, zarren artean ibiltzen gara eta ez loketine. Bai, egia da. Baita Imanol ere, Imanol Centenniala da, bai. Bueno, Imanol González Gurrutxeaga, eire Maia Manterola, egunon, ongi etorri. Kaixo, egunon. Baina, nire mobil honek zarata egiten du, bai. Beraz, 3 Centennial eta 2 Millennial, Goiuri. Zune de taldean, zaude? Ai, Goiuri. Ze gogorra bizitza, Oso gogorra da. Gero egin behar dugu TikTokeko trend bat. TikTokeko zer? Dago trend bat. Jartzen dituzten millennialak eta centennialak. Trend bat hori izan da, ez? Gorkor bizuren abesti bat, ez? Eskerrik asko puzela. Venga, Goiuri segi, lasai. Eiri grazin dio eta bea da centennialena. Bueno, a ver. Baino, ez. A ver, eire ondo ginen, ya está, lasai utzi hor, ez dago ez du. Hemen xietasunetan sartu beharriko, Juri, inbar dugu trend bat. Norbaitek esaten die kanpotik. Nola hartuko zenuke telefonoa? Keinuak egin behar dituzu. Eta orduan, centennialek, millennialek, baby boomerrek eta bakoitzak egiten du ze keinu egingo lukeen telefono hartzeko. Nola aterako zenuke argazki bat? Nola jetxiko zenuke autoko lehioa? Nola marraztuko zenuke ez dakiz zer? Eta horri ikusten dira desberdintasunak. Ni egia esan ikusi ditut horrelakoak eta beti millennialek egite dutenak egite ditut. Txoto! Borda dena gara millennialak eta kitxo. Ni ez. Gestoak Ixilik egon nahi. Nola jiste ez du lehio bat kotxean? Keinu egin. Ai. A ver, nik bai hori, no? Hola ez.
Nik beti jetxi detola. Nik hola ingo nuke. Oa geizten detorrela, baina nik beti Nik hola geizten dut, baina keinu egiteko horrela ingo nuke. Gero igual baita ze familitizatu. Zuk irati olare bai? Ostra. Oso ondo. Eta irati ere oso zenteniala da. Gaur egune guandik badaude kotxeak hola geizten dienak, orduan. A ber, etxen zerra bezu maita. adina da kontu bat, ez dakizu ez dakit, barruan daramazu eta agian ez dator bat zure adin biologikoarekin, beraz, hemen, Goiuri. ez, esan nahi nuena da, hemen denak zaretela zuen jaiotze zeak dioena baino zarragoak. Bai, nire belaunek hori diote, artritisan. Adibidez. Eta Imanol Izaeraz ere Bai. zarra da. Bai. Nire kaso dituzte. Ja, egia da gero hemen gazten ari naizela. Osea, ez da nola zuen, baina... Aiona. Baina, kontatzen da, Aiona mona bizitzak dara matzazuela ni baino gehiago, ez da? Barkatu? Ez. Enago adoz. Ja, bueno, objetiboa da, osea, lenguan egon nintzen zarautzen saio ontako zentenialarekin, eta antzi joan etxeran ekatuta, ez da gize... A ver, bueno, hori izaerare bada, ez da? Hori ba. Bai, Aiona mona izaera asko dagoela hemen. Izango da igual okupatuta bizi galako, torrengo goiz esnatu behar dugun bako. Hori izango da, tira, galdetzen digute txatean, Imanol, a ber, ea gaur triste zauden. Ez. Zergatik? Ez dakit zergatik galdetzen dute, txatea galdetzen dute, ea gaur triste altzauden. Nor galdetzen du hori? Gorka galdetzen du. Ez, jarri du, ez zaude triste. Baina galdera da. Ez, nik uste kontua dela, atzo bialdu zitela argazki bat, eta esan niola, tristura horpegia daukatela, eta igual gaur esan dit, gaur ez dago ez du tristura horpegia. Igual lortu dijoa. Ima, gaur ez zaude triste. Hori da. Bai. Julene galdetzen du, beregatik zijoan zarauzkoa. Atxonenak galdetzen du hori. Eireren gatik zijoan. Badakit, baina atxonena galdetzen du, bera den, joko zentenialena. Egia da, esan ezinen nagola zentenialeta zinguratuta, baina gero parranda egiteko inork ez daukapula entuik. Takit. Da Julen mileniala edo boomerra da, baina bueno, horrek ere gutxitan. Esan barrauket, ronkola biziatu naizela zure esker edo zure kulpaz. A ber, gauzat esango izut. Nere bizitzan, dao, jende asko leporatzen ditena, eta pixat badiru dimentzia, alkoholismoaren sustatzaile eta barneratzailena aizelani. Baina, daude, belaunaldi asko, esan diatenak, zure erruz, bat eta bestez, baina zuzea igual belaunaldi horietan azkenetakoa. Baina berez, ronkola eratea ez da pixkat, nola dezen dezu, Ni ez dakit. Zenteniala. Oso. Berez, erronkola kombinatu bezala, alboratzen da adinarekin gintonikera pasatzen delako jendea. Osa, berez, nobaitek esatezean, eske ronkola da oso boomer da, ez boomer da gintonika. Oso. Emazazpi urterekin edo momentu batean ronkola daten hasten zara, eta 25ekin gintonikera pasatzen zarenean, pixkat akabo zure bizitza. Ni pasan nuen jinkasetik gintonika, eta gintoniketik ronkolara. Kriston kalitate radiofonikoa egiten. Esan berron konturatu zarete Harry Stylesen abestia amaitu dela. Zinema amaitu dela, eta gu ez garela hasi telesail eta zinema zitze egiten ez da. Badakizu Harry Stylesen ze beste estien oso polita. Watermelon Sugar High. Tastes like strawberries on a summer evening. Tematzarra. Habe maitia, zergatia politia besti hori. Ai, hori kontatuko dizu. Ui! Zo galdetu zu? Ez baina nahi nuen inigok esatea zergatia gustatzen zaion abesti hau. Ui, arrazoi askoren gatik. Ui? Eta seguraski zu bilatzen ezaren arrazoia ez dago nire buruan. Ez dago, kontrolatu naiz. Enaiz konektatzen ari. Bai, kontrolatu naiz. Watermelon sugar high. Tira, Imanol González Gurrutxaga, zein da zure gaurko proposamena? Ze uste dut eire eta zu proposamen berarekin eztabaidan zatu zela? Bai, bueno, gaur goizen planteatu dugu edo, esan dizuet ikusietela, asteburontan ikusietela telesail berri bat, eirek esan du beak baita ikusiula eta nik uste dut dena golpen ikusiula. Bai, total. Vale. Eta, bueno, pixkat, gomendioa hortik dator. Ez daki konturatu zaten alare, dala, bigarren denboraldi bat, Damer telesaietik. Bai. Hau da, bere garaien Damer telesaia kaleratu zuten. Igual entzura gogatu behar dugu, zein den? Bai. Ja, ez esan.
Duela pare bat urte atera zuten Dahmer izeneko telesail bat, Dahmer izenakin, eta guain atera dute Monsters izeneko telesail bat, baina horren barrun lehenengo denboraldia da Dahmerrei buruzko denboraldi bat, eta bigarren denboraldia da Los Hermanos Menendezi buruzkoa. Kontua da, eta duela, ez dakit, izena bintza da Monsters, eta horren barruan da Jeffrey Dahmer, eta oaingoa eta duena Menendez Brothers, eta Ryan Murphy da zuzendaria, dala American Horror Story, eta horrelako beste hainbat serien zuzendariare bai. Eta oso, kontroversia handia izaten telesai hau, hainbat arrazoiengatik. Horren tartean, pixka bat Menendez Brothersak, historia kontatzearen, behaien gurasoak, akatu edo asesinatu zituzten bi anai dira, milionarioak zian eta dirutza zekaen, eta orduan Beverly Hillsen bizi zian, eta kasuak kriston hori hartu nahi izan zuen, zati handi baten hori dirutza zekaelako, eta raroa zalako Beverly Hillsen horrelako zerbait gertatzea. Aipamen txiki bat, hori lehenengo kapitulon kontatzen dute. Hau da, ez da inongo spoilerrik beraiek izan ziela hitzaiek. Eta, pixka bat horren inguruan doa, behin historia, eta zergati bat bilatzen ere bai zergatik egin zuena, eta kasua berriz irekitzeko saiakera bat ere bai izaten nahi da pixka bat telesai hau. Kasua berriro irekitzeko zergatik? Ez zelako epaia justua izan, handiegia izan zelako zigorra, txikiegia izan zelako? Ez dakit spoilerra dan edo ez. Gago, Juri, ekarri zu reportaja, spoileraren kulturan inguruan, Diario Baskok Maria Luisa gaur hilko da titularra kaleratu zuenekoa, eta orain ari zara hemen. Bale, zerrez. Ez dut galderatik egingo. Ez dakit? Growing closer as brothers. Eric and I killed our parents together, so... Spoilerra oso boomerra da, ez? Kontzeptua? Ez, spoilerrak egitea gehiago zuten hon. Bai, puede ser. Kontzeptua noiz jaio zan ere entzun genuen, eta gaipatu dugu Jurik, ez? Garaiagatik spoilerra... Usten un konkretuki spoilerra hau, baina ez. Ez. Orokorrean, spoilerrak egitea oso boomerrena dela. Bai, gaina egia da, lehen Maiak aipatu dugun bezala, Maiak. Osa, euki kortozirkuito bat momentu enten, eire Maiak, claro. Nik ere eukitzen dut, Nepo baby bat izaten ni, guantxe bertan. Oa, Nepo baby eta zitzen dezakegu zurekin beste egun batean. Mesedez. Nepo baby kontsideratzen zara? Mesedez esan dezu, Zuek esan. Momentu baten kortozirkuitatu. Baina nire gertatzen asko, gure lagun eta kolaboratzaile Maia Beitia daukagu gurekin, izen bezala Maia Eire baino barneratuago daukagu buruan, Eire nahiko izen ezoikoa da, eta orduan Eire batzutan pasatzen zaite, mobilean igual zure telefonoa bilatzera joan, eta Eire, pixkatola bidea egin beharra iman. Ondo dago jakitia. Bai. Bueno, beak aipatu digun bezala gorgo izen, gaur bertan publikatuko dituzte zinta benetazkoak, ze bi hauek terapia juntzien eta terapiako prozesu guzti hori grabatuta egontzan, eta gero horrekin zerbait gertatzen da telesaien bertan, baino oingo dituzte publiko gaur bertan dokumental baten bidez, ez? Hori da, 30 urteen ondoren, behaiek aterako dira pixka bat behaien testimonio hori ematen, eta behaien ahotsak entzuteko aukera aukiko dugu, eta hori, esan bezala TikToken adibidez kriston booma izan da, inhandi baten, berriz irekitzeko eskatzen dutelako, berain kondena justua ez dela esaten dalako, eta bueno, ez dakit zer geratuko dan. Hemen ere, fenomeno bitxi bat gertatzen ari da Netflixen, ze telesaia hau Netflixeko da, ez da? Ari direla, daukagu fikziozko telesaia eta gero dokumentala, ez da? Eta kontrolatu nahiz, kasu askotan egiten ari direla hori, asuntaren kasuan dokumentala atera zuten, eta gero fikziozko telesaia, Nebenkaren kasuan dokumentala, eta orain zinemaldian, Donostiako zinemaldian, estrenatu berri da fikziozko pelikula, beraz, Netflixek egiten du gai bat hartu, jendeari asko interesatzen lehen batzaio, bi formatuak eskaini, fikzioa eta dokumentala, eta orain arte iruditzen zait horrelakoetan
autu bat egiten zutela telebistek, ez? Telebistakatek. Hartzen dugu kasu hau eta aukeratuko dugu, ea, dokumental moduan egingo dugun, edo era fikzionatuan egingo dugun. Eta orain Netflixak erabaki du, beti bi formatuak egingo ditugu, eta horrela agian jendearen ezagutza osatuagoa da, orokorragoa da, eta agian gehiago engantzatzen dira. Ez dakit, kurioso egiten zait formatu hau. Orain beti bi gauza hauek ateratzera. Berdina egin zuten Damerrekin eta Rosa Peralen kasua dela Bartzelonako Guardia Urbanaren kasuarekin baita. Ted Bundyrekin egin zuen. Nik uste datorela asko, eta esperientziatik esan dezaket, ze nik bai junaiz lehenengo telesail bat ikustetik gero dokumentala ikustea, dago morbo puntu bat nun ikuste dezun, ze puntuaino da egia ikusi duten guztia, ze puntuaino, hori, gaur, aipatuten bezala gaur publikatuko dituzte zinta horiek, niri adibidez kuriosia ematen dit zinta horiek ikusteko, eta ikusteko ze puntuaino investigatu duten telesaila sortzako garaian, ze puntuaino adibidez, zuk aipatu dezun bezala el caso Asuntan, badaude bideo batzuk, benetan hartu zituztenak, daude sekuentzia batzuk, literalki gertatu zienak bizitza errealen, eta daude dialogo asko, eta egorak berdin errepikatu zituztenak. Hori baita ikusle bezala nik uste dut eskertzen duela jendeak, eta gero dokumental baten ikuste dezunen hori, ematen dio beste egiazko puntu bat. Ez da esate duzu, gustatu zait telesaila, gustatu zait historioa, baina guain dokumentalakin konturatzen naiz dena egia zala edo ze puntuaino zan egia. Eta bestalde produktu bezala ere bai, badakizu arrakastatxo izango dela. Orduan, pixkata seguratzea ere bai, salmenta bezala, produktu bezala saltzeko ere bai, edo jartzen ondigoa emateko indako produktuai, azkenean ere bai bada modu bat. Eta ziurrenik fikzioaren eta dokuaren arteko kosteak ere oso bestelakoak dira, eta pixka bat gehiagorekin doku bat osatu duzu, eta behintzat, Imanolek aipatu den zentzu horretan funtzionatu ezkero, ematen dizu oso diru gutxirekin ikuslego flujo handia, ez? Horretik ere pentsatzen dut, kalkulatuta aukiko dutela. Nik telesaia ez dut ikusi, erakartzen hau bereziki Javier Bardemen irudiak ikusi ditu dalako. Baina xokian, ni enteratu nintzen, igual 3. kapituluan, Javier Bardem tala, eta nola, sudurra hor oso aldatuta oso... Nik izan barrauket, ikusi nola telesaia ezer jakin gabe, eta emaneola ikustekoi, argazkin, azaltzaleko Bardem, desan, igual interesgarri izango da telesaia. Hasi nintzen ikusten da, semarroket baita, kentzeko apuntu nitzela, ze bi pertsonaia nagusik enitun aguantatzen. Zien bi pijo dirudun kejatzen denbora guztien, esatet. Epaiketan hori gertatu zen, publikoa, jendartia, gizartia behin aurka jarri zala, bi pijazo zialako, eta zialako pixka bat, ranzio toko hori zekaen, eta zintzen empatizatu egiten da pixka bat hortigo gara bai. Nik ikusi dut. Ryan Murphyk egin du telesail hau, eta Menendez anaietako batek prentxaoar bat atera zuen duela egun batzuk esanez, etzuela ulertzen nola Ryan Murphyk hain gaizki kontatu dituen gauzak, ez? Hau da, gezurretan aritu dela, eta bertsio faltsu bat kontatu duela. Eta Ryan Murphyk erantzun du esanez, harritzen diola, Menendez anaietako batek hori esatea, ez dutelako telesaila ikusi. Eta orduan, orain bihurtu da bien arteko bronka bezala, ea kontatzeko modua benetazkoa den, ez kontatu dezakezu ala ez, gauza hauek ala ere niri izan kuriosidadea sortzen didate, ze ulertu dudanagatik, Ryan Murphyk ez die baimena eskatu Menendez anaiei telesaila hau egiteko, eta kontu horiekoti harritu egiten hau da. Nola da legala norbaitek zuri buruzko zerbait egitea, zuri fikzionatua, zuri baimena eskatu gabe. Baina alare ez dakiz zentzuan asko bakan horrek, ze nik behintzat TikToken ikusiet, aktore behaik, aktorea jundiala Menendez anaiena, eta itzen duela behaiekin, edo hori ulertuet behintzat ez dakit hori horrela da. Ez dakit. Igual, ez dakit aipatu dugun, edo ez dakit azaldu dugun, Menendez anaien kasua bera zein den. Eustet horrek spoilerrek ez duela suposatzen, ez da? Ez, azkenean, krimen bat gertatu dana, eta hori jakin legen gauza badala pentsatzen nimetzat. Beraz, beraik gurasoak akatu zituzten duela urte asko, ez? Behaiek eskopeta bana erosi zituen, etxea sartu zean igande gau baten, arratzale gau baten, eta gurasoak sofan zeudela telebista ikusten, tirokatu eta hilintzituen. Hori da. Eta gero kuarta baten bila juntzien. Hori da.
Eta azken egunetan aztertzen aritu dira euren epaia errebisatu beharote den, baduelako froga batzuk nun eurek erakusten zuten, abuso sexuala jasan zituztela, beraien aitaren aldetik, eta horrek nolabait eragin izan dezakela, beraz, gaia oraindik egunerokotasunean aktualitatean badago ere. Bai. Gaina, esaten danez, karo, hauen aita kubanoa zan, baina esatu badutan bizizian, eta itezun lana, ez dakit, hasiera baten zan, diskografika baten edo horrela, eta talde batekin edo ibiltzezan pixka bat jiran edo ez dakit, hortik handoala pentsatet, eta talde horietako bateko kide batek salatu entzun behaire bai abusoiek entzizkiola, eta orduan dokumental bada hori bai hortaz, menudo taldeko zea batzan, menudoan Menendez no seke usteak ala izena, eta hor kontatzea pixka bat beake bai jasantzuna, eta karo, orduan jende pilua eta behaiek defendatzen, eta hor dago. Esateue 60 egun barru edo kasuai buruzko, apelazio bat edo induela usteet, eta kasuai buruzko aktualizazio bat egongo dela, aber kondena aldatzea da hono ez, ze Menendez anaietako batek alaba bat daka, eta usteet bozera maile bezala aidala hitz egiten, eta pixka bat behin kasua hortxe daula. Bai, dokumentalak Menendez gay menudo izan du, Boys Betrayed. Eta bai, alaxe sortu du nolabaiteko sinesgarritasuna, eman dio, Menendez anaiek aurkeztu zuten horri ere. Hemen egongo da jende asko ikusiko duena, soilik Ryan Murphyrena delako. Ez badaukalako Ryan Murphyk segulako historia horrelako kontuetan ez, true crimeekin, eta Ryan Murphyk egin zuen Gianni Versacheren eriotzari buruzko telesagil bat, egin du O.J. Simpsonen baita epaiketari buruzko telesail bat. Hori da, eta O.J. Simpson eta Menendez anaiak kartzelan kointziditu intzuen, eta garrantzi handia daka horrek. Epa, eta bera beste lotura. O.J. Simpsonen abokatua izan zen, Robert Kardashian, dela Kim Kardashianen aita. Eta orain Kim Kardashianek Menendez anaiak kartzelatik atera nahi ditu. Bai. Dena dago lotuta. Piskat, rarua da. Turbilloa. Bai. Tira, gaur gai honekin luze joango ginelakoan, Goiuri eta biok gure denbora eskaini diogu kausari eta ez dugu proposamenik ekarri, baina Junek bai dauka. Bai, oso eskuzabalagera. Jatorrak eta eskuzabalak. Ere gilaren presioan. Baitare. Bai. June, zine zure proposamena? Nik ekarri dut telesail bat gaur goizean jarri duana segundu bat trailerrarena eta Eirek saltatu du esaten, hori Outer Banks da. Agota entzun dut eta jabanekin behazala. That's where the story should have ended. But really? It was just the beginning. Hori Beniz bitzen ez? Ez da begiratu. Hain nintzen beste gozatzuk irakurtzen. Konta iguzu, June, freskitoa da edo jakora pilatzen da asuntua? Nola korapilatzen da asuntua? Astentzara ikusten eta nahiko plazenteroa da, itxasoa, uste dut Kaliforniako kosta irutu, Kalifornia del norte da, bai. Baina motoa, itxasoa, eguzkia, dena guai, adventure, baina gero, zarre pasako? Aventura telesail bat izan daiteke, egia da, ez dela munduko telesailik oberena, ez da, produkzioa ez da, produkzio hona da, baina ez da, esaten duzuna, izugarrizko serie da. Bai, da serie bat, izan daitekena, zure comfort zone bihurtu daitekena. Nik azkeneko hilabete eta erdian edo ikusi dut orain arteko aterata dagoen guztia, eta orain aterako da laugarren denboraldia. Eta, Outer Banksek kontatzen diguna da, daude bi alderdi Carolina del Norteko banko batzuetan, Pokes izena duten batzuk eta Cooks izena duten besteak. Eta, Pokesak badira diru gutxi duten familietako jendea, dauzkatenak bai arazoak drogarekin, etxeetan arazoak, maitasun arazoak, laguntasun arazoak, eta bestaldetik daude Cooksak direnak izugarrizko pijo eta dirudunak. Eta, kontatzen digun historia da, bintzat Outer Banks hasten da kontatzen John B. dela protagonista, bere aita desagertu dela, jundela
berez altxor baten bila eta desagertu egin dela. Eta orduan elkartzen dira bera eta beste lagun batzuk bera bilatzeko asmoz, eta bitartean ere altxorra bilatzeko asmoa ere bertan badaukate. Eta serie guztian zehar dituzte atzetik lehen aipatutako cooks hauek, baita polizia mundu guztia dago beraien atzetik, eta da talde oso txiki batekin egiten duzu bide guztia, abenturaz jositako telesail bat dela esan daiteke, eta nik gomendatzen dut ze, hori, comfort zone bat bihurtu da, oso gustora ikusi dudalako, asko pentsatu behar gabe, eta ezakit, nire gomendioa da, Netflixen dago, esan bezala orain aterako da laugarren denboraldia, eta oso polita da. Apuntatuta. Nei horret, barkat, segizigo Juri. Ez. Aldetzen izunean leheno, en plan, korapilatzen dan, gero nahasten da eta uzten du plazentero izate horri uzten dio, eta ez, osea, goxo ikus daiteke. Egia da, badaudela abentura bat bestearen atzetik lotzen direla, altxorrez berdinak daudelako, eta oraingoan ere beste altxor baten bila doaz, baina... Subtrama asko azka. Hori da. Vale, baina, bai. Nik aipatu nahi nuen albiste bat telesailen zaleentzako, ze badakit La Casa telesailaren zale asko daudela inguruan. La Casa telesaila hasi zen Monte Perdidon gertatutako kasu batekin, hau fikzioa da, gerora Guadianan, gerora Tramuntanan, eta duela 2 egun Megan Montana erraktoreak dela protagonistak gidoiaren argazki bat io zuen bere Instagram storyetara, eta horrela badakigu La Casa telesailak 4. denboraldi bat izango duela, Iratin oinarritu da. Iratin gertatuko da zerbait, Iratiko basoan, Iratiko oianean gertatuko da zerbait, eta La Casa telesailak kontatuko digu. Beraz, jendea pozik dago, badatorrelako, La Casaren denboraldi berri bat. Ze ona, Gorka Santesan ere pozik dago, zesan du, ze mutil guapoka saltzen dien. Bai mutilak eta bai neskak, oso guapak dira denak. Jende guapoa. Jende guapare ondo, eguzkia, jende guapoa, kosta, pixkatola, gustora, tena ondo. I get the feeling that you'll never need me again. Izuen minutu bat eguerdiko 12etarako eta guk agur esaten hasi behar dugu, gaur asko gara eta agurtzeko minutu osoak hasi beharko dugu. Imanol González Gurrutxaga, eskerrik asko eta laizter arte, esango dugu. Venga. Eire Maia Manterola, uste duzu bihar arte, ze gaur bagenuen report bat ekartzeko na, baina azkenean hainbeste jende, hainbeste gauza, biharko utziko dugu, baina hori da, bihar arte. Hori da. June Romatet Ibarguren, zu datorren aste lehenera arte, ez? Behiratzen iazorpegi raro erikin. Ez, datorren aste lehenera arte. Zezago zubirik edo horrelakorik, az? Ez. Nola? Espainitaren eguna da eta. Ez dugu horretan. Nola ez dugu festa egingo? Ez da gokitu, neska. Vale. Goiuri zeizarandia, bihar arte. Bihar arte. Iarte bizi. Beti. Entzuleok, bagoaz, bihar eguerdiko, bihar goizeko 10:05 hementsi izango gara, zuekin bigarren kafe hartzeko. Orain informazioaren txanda hemen naiz irratian. Agur. Keep calm and bigarren kafea.